Aste buruz, beraz, jokatzen dituzte, beraz, xapelketa hau, eta egun, bosgarren egunaldia dugu. Eta hor, aldi honetan, hariko dira biztandena hemen iparraldeko pilotariak, eta egun parean ukan dituzte bizkaitarrak, beraz, orokorki, asteburu guzian edo egun guzian xapelketa iraganen da bereziki Basen Nafarroan, zenta partidak izan dira bai Donazaharren, bai Ahatsan, baita ere Irisarrin, eta ezkerparetan barkatu joan dira Maulera ino, zenta Garaziko ezkerpareta hartua baitzen, eta egun beraz, errain duen bezala, beraz, duzunaritzen izanen gira. Duzunaritzen eta pesta moduan ere, zenta pestak baituzte, beraz horiek ere animazioen bat ukan dute pestenkari. Hala, pilotariak ikusten dituzue, beraz, iparraldeko pilotariak grisez direnak, gazteak, sartu gira emeki horien ezagutzen zurekin, nor ditugu iparraldeko pilotariak, beraz? Bai, eta baditugu hor bi gazte etorkizun handikoak, anitzen ideuriko, ahozti bastarrak dira biak, aintzinetik aiko da Peiotar, eta gibeletik Ibai Etxeberri Borteiri. Gazteak, beraz, hemeretzi urtez petik dutenak, zumatu dituzte, hemezortziko bat urte? Hemezortzikoat, aurten hemezortzi Peiok, eta Ibaiek aurten 17. Eta biztan dena parean bizkaitarrak gutxiago ezagutzen ditugunak, beraz, deskubrituko ditugu egun. Beraz, Espanima izoker eta untsa markatu baitugu ditugu aintzinean Janitz Bengoetxea, hariko dena, eta Gibelian Egoi Ibargarai, hala. Bizkaitarrak horiek izan ditugu, Judia ikusten baitugu ere bihitz, bere izena ez dakit, Lako bat da, Ostibartara bera ere. Bixente uste dut? Bixente baitake. Uste dut? Hala. Enixeur, Lako hori badakigu. Hala, beraz, xapelketa pizkata orkesteko pilotariak hasi entzin, beraz, erraiten nuen bezala, zazpi egunetarik bosgarrena dugu, beraz, deia lau egunaldi pasatuak dira. Lehena zuten, martxoan hasi dira, beraz, Nafarroan hasi dira, martxoaren erritxu hortan. Gero, bigarren egunaldia zuten, endaian ari izan dira Arabarren kontra, eta hor, gure bi ekipek eskuska frango irabazi dute, erreski irabazi dute. Hirugarren egunaldia beti endaian zen Erriosaren kontra, hor ere frango aixen egusitu dira, eta laugarren egunaldia zuten, asteburua zuten Gipuzkoan. Hala, erran behar dena pilotari horiek, beraz gazte horiek bereziki lau partitarik mementoan hiru irabazi dituzte, lehena galdu dute lehen aste buruan berean, zenta hor ekipa etzen arras egungoa, baina Enzo Salaberria izen ordezkatzeko, eta beraz iparraldeko pilotariek galdu dute lehen partida. Benan beste biak irabazi dituzte. Baina zer dena anteila partida juntan peskata orkesteko, behar da eran, beraz, lehen partida galdurik, atxolutuke beharko dutela partida hau irabazi, zenta helen aste buruan izan dira finalerdiak, eta finalerditara teltzeko, beraz, partida hau beharko dute irabazi gure gaztek. Hala, gorri izanen da, beraz, ikusi duzuen bezala, beraz, botea izanen da bizkaitarrentzat. Hala, bizkaitarrak, erran behar da, ez dutela sopa bera jaten iduriz, Xan, Ez, egia erran gureak frango luzia dira, biak, metratalato noita bost beden batuzte biek, eta bizkaitarrak alere ikusten dira, mutiko sendoak eta untsainak direla ere, eta ondia izaitia, ez da baitez bada antailikare agiare berezik itrinketean. Hala. Zoin izan diren partidak zenta atxalde juntan baziren batira partidak, baina egordi juntan hasi dira egeran, bai gazteak eta bai helduak, eta eman dituko instituto emaitzak guziak ukan, baina hor ari ziren lehenik xal bat dual, beraz, hogeita bi urtez petikakoetan, beraz, buruz buruka aizan da, beraz, bizkaitak baten kontra, eta nagusitu dira. Eta ondotik buruz buruka beti, baina helduetan, Deniager aizan da, eta hor irabazidu Denik, baina hiru mantxetan irabazidu, beraz, hiruaren mantxara hartu dion behar izan dira, zenta, ez ginoen egana, baina xapelketa hau jokatzen da, beraz, mantxetan, edo txandaka.
Hori da, hemengo berezitasuna hori da, behaz, beste jokatzeko moldeat da, astapenetik behar duzu hori izan egunetik egun, zenta mantxa, usti fite badoa, bospaseik pondu galtzen balimatuzu pixkat partidan ezin txartuz astapenean, mantxa kostatzen alda zautzu, behaz, zinez behar da untsa deliberatua eta untsa trenpian txartu. Hala, mantxak eta aipatzen duzu, trinketaren berezitasuna ere, zenta ari dira zinez munduko xapelketako modalitatean, zenta munduko xapelketa ere hurbitzen alde dauku. Hori da, aurten helduena, hasteko, Argentinan izanen da, helduden lagazkenean. Hala, beraz, biztan dena bereziki Euskaldunenako Euskaldun guztien dako prestakuntza bat dela eta denak serioski sartzen dute hori. Hala, sartuko gira, erreten zinuen bezala esan importanta da hastapenetik untsa sartzea eta uste dut lehen berdinketa den bedera. Hala, ikusten duzuen bera da, emaitzan bezala, lehen berdinketa eta iparaldekoak eduriz pilotek zuten gostukoak gure gaztek eta segidan joan dira aldatzerat, pilotaren kanbiatzerat. Peio sakari hona da, egia egan gileko sarei gabe sakatzeko moldeare agon desberdina da, gileko sarean ezin duzu eta tantoik egin, dena itzultzen da gilean. Hor eskuinen txatu da, ez du baita ezpada sake hona egin Peio, lehenziko tantoa. Usaiako trinketetan gibeleko taula baderari ikusu sakatzen dute gehiago eskuineko aldetik ezkerreko alderat, ebe hor Peiok botatu ezkerreko aldetik eta hemen eskuineko sekuntarat. Hala, eta sare edera hor sartu duena Ibaiek, bigarren sarean zuzenean sartu dela, eta bigarren tantoa iparaldekoentzat. Bai, egia, betikoa bizkaitarrak gehiago hasia dira eta ezkerpaetan hartzeko, eta behantxo hasten dira trinketian, halere ikusten ditugu, moldatzen dira zomaitzu hasteko biziki untsa, aski da ikustia, duden handian berezkoen finalean bi bizkaitar izanen dira, beste nafartar bat eta iparaldeko bakar bat bakarrik izanen da batika dukazurekin. Zerbait egan nahi du ere, gauza kanbiatzen direla eta trinketeko munduan, eta anizlekutan badira pilotariak gai mailo handian hartzeko. Eta bereziki, hendaiatik ateatzen dira, sartzen direnak hobekiago egan iparaldeko xapelketa hontan, bereziki Mikel Larraldek handia egiten duena jinarazteko eta zinez formatzeko pilotari horiek hemengo jokoari, trinketeko jokoari. Bai, egia, azken arte horietan ikusi dira anitz pilotari goaldekoak, bereziki Bizkaia eta Gipuzkoetik jindirenak xapelgoen egiteat hemen, eta anitz aldiz endaian zenta egia geografikoki simpleago da horintzat, eta ere, eta Mikel Larralda bere ekipak ere lan handi bat ibiltzen dute, alde hortaik, balima dira egoaldeko jokolariak interesatia direnak eta trinketean hartzeko eta trinketean lantzeko xapelketan izek egiten dute endaian kondo. Artean ostean bote bat sartu duena eta beste bota bat ere Peiok sartzen duena, hirugarrena saiponduz. Eta ikusten dira, badituztela zonbait jokaldi batzuetan eta dificultateak. Nekeziak itzultzen delarik, gibeleko pantailagunekin, efektu hartzen dularik hor bezala, hori da. Eskatarritua izan da, bai. Pilotak zuzenean heldu dielaik, nor nahi bezain azkarra dira, eta batzuetan ere gehiago. Paretak eta efektu pixkat hartzen bali madu pilotak, paretak onkituz, gileko pareta, eskoineko pareta, hor zaitasun gehiago badute. Alainan, ofizioare behar da anitz ofizioak egite hartzeko. Hola, Peiok gaitzeko pondia indu, bere Peio eta jaintzinetik egan behar du badila indar ikararria gainetik. Apuño izigarria du. Untsa erakutsi du, zinez pilota edera zuen. Eskimotza eta pik ezkerreko paetan, tanto bikaina egin du Peiok. Berriz ikusi duzu abiadura emekian Peio horren pundu hori, lehuntan ahatieko botea laburra ire. Laburra. Eta bizkaiterrak beraz emaiten halko du erdirat pilota hori. Pilota edera hori no Peio horrentzat, lehuntan gibelerat luzatzen du.
Bizkaitarrak, bai, untxara maitean lehen gozarera, eta etzen hon. Atik etzen agasu xantala hoi, behinan, ez dute sobre egiskurik, okoitarazten dut zueteri, ez duku suzinean egan ostean xanekin, behinan bi beharriak beraz onak direla. Hori da. Beraz, hartako pilota honek ostean ongitu du, beraz, Araudi internazionaletan bezala. Hori da, bai. Ez da xiloik, ez da beharrik, kakotxen artean beharriak deitzen ditugu, Bai. gaineko bi parte horik. Puntu bat hor, luzeago egiten dutena gure laugazteak, kaso haintzin hortan peiok ez du ere man alizan, untzalotua zuen pilota hori Bizkaitarrak, Bai, eta azpi- bigarren txantxoa izanen da, beraz, Bai, biziki untsa trinkatu du, aintzinekoak. jaritz bengoetxea iduriz. Bengoetxea. Bengoetxea, jaritz. Eta efetu eman ez, bengoetxea tak baten dako untsa da, ez? Beste batzuk izan dira, hola. Referentziak behituzu usan, Nok ez du hori, nok ez du. Ale, eta lehen botea Bizkaitarren erdentzat, beraz, janitzentzat, hirugarren pundua, hiru eta zazpi, Bai, xake bisi-bisia, eskuin. Eta, bai, Ibaiek hartzeko moldean zuen, nik uste hori, eta utxe egin du. Bai, berriz badoa. ezkerreko aldetik bera ere, erdian uzten du airetik lotu beharko Ibaiek untxarman, kasu lotua, ez gaineko alderat joan da pilota hoi, eta pundua iparaldeko selekzioaren izanen da, 8. pundua. Zogoitarazten dut txandak, bi txandak irabazi behar direla, behaz lehen biak 15etan izanen dira, eta seguran hirugarren bat balitz, 10etan ditaike. Urrun, xakea peiok, errebotetik biziki untxa. Untsa egoiek emaiten, Untxa, etxeko postura ikin taula biziki dira Ibaiek. zen dut, aintzina hartuko du hor, Ibaiek, hori notaula luze bat, Bizkaitarrak ere emaiten alduen bezala, kasu lutua da pilota haia, untza pixka batekin. Eta, bai, bisi eta hortzen present, peiotar, eta beraz, pundu berri bat, paraldeko selekzioaren zat, bederatzi garrena. Ikusten da, deia bi gibelekoen artean, diferentzia posturen aldetik. Baino azpitik goitia idena anitz, Bizkaitarra, eskarpaetako postura naturala, eta Ibai trinketeko jokolaria, gehiago saetxetik, espaldan gainetik. Pundu berri bat botez sartzen duena peiotarrek, laugarren botea izanen da, eta 10. pundua, 10 eta 3. Hoitarazten dut beraz, iparaldekoak behar dutela atxutuki partida hau irabazi, nahi badute selkatuak izan finalerdietara jokatuko direnak heluen asteburuan. Finalerdiak jokatuko dira Errioxan, Arnedoan, hori da. Arnedo, denboran izan dira gazten munduko xapelgoak. Arnedoan, eta Iruñan ere behar ditaizke jokatu zen, eta aniz partida badira, beraz, denen leku guzien beharra bada. Pilota berriz edera aldiuntan, airetik hartzen oino, ez trenkatzen, pilota edera ukanen du, guztekin du peioka, eskuineko aldera aldiuntan. Bikain peio. Ez da helduko bugeino. Ez da heltzen, eta hamika garrena, eta hiru lehen txandauntan, peio erreskiari mementoan, pilota ederrak baditu, eta untxabeleatzen ditu. Zinez apuño argon naturala du, kriston indarra du, alde hortaik. Indar agarroa egan ezake. Abiatuko da botatzerat, eskuineko aldetik, itzulikatuz pilota itzuliz. Xake ona. Eta nekeziak, Bizkaitarraren zat, Xake ona. egoien zat pilota unen eramaiteko. Eta bote berri bat, 12 eta 3. Iran behar da, kustautzen ditugu aspaldian hori, bi zibartar horik, dira jokolari batzuk dudai gabe ikusiko ditugunak mail gorenean, eta aski fiten ikuste, ondoko bizpairu urtetan hor kasu. Ginen dira azkar gazte hori, gazte langilea dira ere, kapazitatea handikoak.
Eta nartean bote berri bat sartu du, hama hirugarrena, hama hiru eta hiru. Bipundu bakarrik, txandaren eramaiteko, lehena. Peio botean beti eskuineko aldiuntan xokuntarat. Bizkaitarrak nekeziak eramaiteko pilota edera orain ibaientzat, binen ez du inuntza baliatzen. Asotapan biziki edera. Zuker egiten zinuen, zinez edera delarik, kruzian delarik. Zinez hor erakusten dute beren indara bizkaitarrek. Eta punduari egiten dute horan buru, laugarrena, lau eta hama hiru. Sakatzen du desberdinki, eskuinetik bat doa, eskuinetik ezker antxorrea. Zinaten lugira. Ez du baliatzen Janitzek. Kontsatinkatzen, bai, Peiok. Eta Janitzek ezin ere eman pilota hoi. Eta azken puntu okenen dugu lehen txandauntan, hamalaugarrena, hamalau eta lau. Momentuan, Franko erreskimen peratzen dute. Bai, nausi dira garbiki. Sendi da, ofizioan diferentzia bi ekipen artean. Punduen kudeatzeko mondean eta zinez erreski ari dira iparaldekoak momentuan. Bai. Ez da indentzuntza baliatzen egoiek pilota hoi. Ez du gozatu. Beste aukera orain, hori ez sobra bortxatuz, beti eskuineko aldean egoiten da. Artesare untxasko. Eta ezin du atera Bizkaitarrak egoiek pilota hoi. Eta lehen txanda iparaldeko pilotarientzat beraz. Hama bost eta lau. Pausaino bat ginen dute. Piskata ipatuko dugu beti Grabni xapelketa. Denetarat berrogoita hamar bat pilotari badira beraz iparaldeko selekzioan berean. Ramer da, aurten zinez indar bat egina izan dela. Eta zinez delegazio handi bat dela. Berrogoita hamar bat pilotariekin, gehiago ere, hirurogoit bat hurbil baita ezke. Hamar bat trebatzaile denetarat. Eta orokorki xapelketa honetan bosteun bat pilotari badira. Hamalau modalitatetan ari direnak, beraz hemen bezala trinketean internazional moduko modalitatean, baina ere ezkerparetean eta ezkerparetean markatu. Eta jaialaian ere izan ari dira maulen bezala. Zer egan, beraz pausaino bat pilotarientzat, eta bigarren txanda segidan hartuko dute. Horre, tarazten dutzuet gutarat helumalima zirezte segitzen dituzuela gazten txapelketa. Beraz, laugarren eguna iparalde ari dena Bizkaitaren kontra, beraz hor hemeretzi urte petikako pilotariak, eta ondotik helduak izanen dira. Berantxago aipatuko ditugu. Abiadura emekian ikusten dituzue, beraz, azken pundu horiek, eta dinen gira afite zuzenerat, zenta deia pilotariak berez dindira kantxarat, eta beraz, abiatuko da berriz botatzerat, txanda berri honentzat Peio otar. Ontsakarri. Aldiuntan barnean du, urbiltzen da Ibai, gibelean atxikitzeko Bizkaitarra. Sarean aldiuntan, eta ez du ardiesten ere maiterat pilota hoi. Eta lehen pundua izanen da bigarren mantxauntan iparaldeko pilotari jentzat. Egia, fite badoala eta Ibaien pilota lehen txarea atakatzen dilaikola. Zaila da horkarian dako. Peio abiatzen botatzerat, beti ezkerreko aldetik eskuineko aldeuntarat, itzularaziz pilota, eta ezin ere man... Iduridu, Peiok ere neurri hartzen dila, trinkete untan, eta eskuinetiko paetatik sakatzeko. Abiadura emikian, pilota hoi, eta Bizkaitarrak ezin ere man... Untxako katzen du, egan, Zurikatuz pilota hoi, bereko xokuntarat, aldiuntan ere laburtsago izanen da, eta Bizkaitarrak ere maiten, baina ez, paileak atxatu du eskua,
Bai, laburra isakatzia zin, eta hor, peiok, eta nahi izan du, eta behar bat soberasko eta bortxatu, eta ibargarraiek, eta maluruski behar baino soberasko gozatu du pilota hori, eta eskapatu zako gainean. Hale, aldiuntan emaiten du onera ate goiek. Muntza egiten ibaiek. Eta, iduriz, majaren azpian zen, epaileak altxatu du eskua. Eta lehen txandaren segitzen dute epagaldeko pilotariek eski mementoan. Bai, eskia badute. Lau eta huts. Beren eskua eman haute, partidan gainean. Xake Xamina. Untxa peio. Oi hartu, piskat loreago jogiten zuen aldiuntan, frango apal egin du indartzu, eta min egin dako bizkaitarrari, hiru garen botea dira 5 punduz, 5 eta 0. Ezin duzu sobera ez da errez eta paeta onkitu haintzin eta onkitzia pilota hori, paetan ondotik ere hiltzeat doa, Xake Xamina, hor bai badu, okasionea. Pena. Anta, etzen sobera ziltasunik egiaren pilota horretan, emekiago juten zen, etzuen efekturik harturik, binen, bon. Bai, kartzeko moduan zen, bai. 6 eta 0. Hori da, eta dinamika ona delaik gauzak ontsa behatetzen zautzu eta alderantziz. Hor, Xake handana sartu ditu peiok, eta pixkat lotxarekin dira bizkaitarrako, Xake referan. Gere anta, pilota itzulian eta nekeziak pilota horren emaiteko janitzen zat. Bai. Zazpi eta... Horre, pareta ondia unkitu du eta gileko zokoan, eta nahi izan du jo pixkat azpitik, horik dira pilotak saetxetik jotzeko. Erreskiago eta ekartzeko. Puñotik hartzen du, baina ez da luko pilota hoi. Adia uste dut, ez dutela gehiago sinesten bizkaitarrek. Zautsi da partida hori. Lehen txandan hor, pundu batzu egin duzte pixkat iraunarazi dute jokoa, baina hor, mementoan alde bakar batetarat joiten da. Pausu hartzeutea, lehen. Eta pentsu da, bizkaitarrek galdegin dutela pausaldi hori. Zenta 8 eta 0, zinez 5 minutaz abian da bigarren mantxa hau. Ikusten dugu, gorka otadui ostiona izana dena, denia gerren aurka, eta kontseilu emaiten bizkaitarrek. Pilotari bat zautzen duguna untsa hemen, iparaldean, lehen mailan igo da orten buzbuka, jokolari bizki hon bat. Epatu duzu bizkaitarra, presenatuko edugu ere iparaldeko trebatzailea. Stefan Saint-Laurent. Stefan Saint-Laurent eta Ostibartarrak elkarteko lehendakaria. Beraz, biztan dena pilota horiek bereziki untsa ezagutzen dituela, eta bere eskokoak baitira. Bai, arront. Ikusten duguna, Stefan Urruntxago hor punta hartan. Beltzez besti, eta egungo pilota horien trebatzailea. Eta pixkat ere delegazio, orokorki iparaldeko delegazioko buruduna. Stefan Saint-Laurent, egun eta xapelketa untan burudena eta hainitz egiten duena ere pilotaren zat. Eskuska, palantxaz eta hainitz okupatzen dena. Xake refera ona hor, eta egoiek tinkatu du lehen txaria buruz, eta utxa inazi du eta pei hori. Eta lehen joa bizkaitaren zat bigarren mantxa urtan, ez dakitze errandakoten beren trebatzaileak, beraz, baina eduriz, lehen gauza buri altxatzeko. Buri altxatzeko borrokatu, hori da lehen gauza. Gero, detaile tekniko batzuk ere aipatzen aldira lainan. Ian hitz botatzera, eta untsa menperatzen ibaiek pilota hoi, ez hona da. Segitzen du punduak... Eskoin botatzen du, untxa... Izki entzun dira, bizkaitarrak... Joan da janitz eskuineko alderat, baina uste zuen udei segituko zuela, baina... Hori da, komunikazio eskasat izan da hor bien artean iduriz, Eta egia manamenduak
bon, pilotan orokorki eta oinu gehiago behar ba trinketean, joko erne hortan, gibelekoak eman behar ditu. Eta berak du eta ikus molde oberena, jokoan ikusteko, eta berak du eta berak ditu manamendiak eman behar. Eta behar hola, gauza tekniko horiek guk iparaldeko ekipakoek hobekiako menperatzen dutena, bizkaitarrek ez dituzte base horiek egeran, eta beraz ikusten da diferentzia. Hori da, trinketean bereziki modalitate bizki teknikoa da, eta pilotan orokorki, behurenak behar dira sartu, eta ofizioa ikasteko. Ikusten da, dituztela eta kalitateak biziki politak eta pilotan hartzeko bizkaitar horiek. Hor ere pizkat gauza bera, gibelekoak ez du segitu oparetatipia eta maleruski pilota neok ez du unki. Bai, hori da. Bien artean behar dute defenditu, eta aintzinak behar du eta zaindu bere lentxarea eta gibelekoak beldu gaineateko guziak. Eta hameketan gira dira bigarren txandauntan, naiz eta lehena irabazi zuten 15 eta 4. Bigarrena ere, frango untsa abiatua da iparaldeko pilotarientzat. Eta pundu bat gehiago, botean sartu ez dut, soberaik kaso nintzen. Bai, ere botera txakatu du, peiok, zen hain komplikatiare, berdin, hola. Hor ikusten da, argik eta garbi ofizio eskaz dutela, bizkaitar horiek. Bigarren pundua eta peio abiatzen da botatzeraz, behaz, peio eta ezkerreko aldetik berti, aliuntan itzuliko da, bizkaitarrak ere manen azpitiko iti, eta behar ba gestu oberen asan. Hori da, eta errebotak eta ere maiteko behar da mugimendian ezagri, pilota segitu gilat buruz eta aintzinatzeko berarekin. Eta hor pixkat gelditurik jo egiten du pilotai. Bai. Eta errebotak dira zinez koordinazioa da, eta ez duzu baita ezpada indarrik eman behar duzu baliatu pilotan eta abiadura. Ez dute hori, ahasben peratzen hori. Xake ona, xake bizki ona. Eta lehen txakea, beraz, Janitz Bengoetxeak sartzen duena, partida honetan, hirugarren txantxoa egiten du. Bakatu, egia guzu. Lehen txandan bete dira sartua zuen. Hiru eta hamabi beraz. Badu xispa intzin horrek. Liuntan eskoineko aletik joanen da botatzerata. Gibelerata, zer elberatzen itzulian hartuko du peio kuntza, baina ez da alu. Ez da alu, magaren azpiko aldean gelitu da eta beste bote bat. Hirugarren botea orokorki eta laugarren pundua mantxauntan. Ustiko emaitza berdin dute dira bigarren txandauntan bizkaitarrek, hobekiago egin duten ez. Horrekoiek pilota edera, artesare untsa eman azokoan. Janitzek ezkerreko mukoa onkitzen du. Atxatu zuntza ibaiek. Pilota zaila, iretik berzuen txartu. Etzakien nola, dudatu du ezkerreko eskoarekin enik egin du gestua, ben ez du hartu horon buru itzu du itzutzera, behinan lekuaren gainan zen. Etzen lekuik eta erreboteat usteko ezkerraz berzuen hartu. Taulatik landa hori. Zuzenean, paretat. Itzulian. Beti berdin, ez daki, ez da beste gerten al, ez daki pareten biltzen. Ez bere gaineak heldu da, ez da bat ere presti erdezteko pilota honi. Eta azken pundua dugu deia partida hontan, 14 eta 4. Eta ezken aldiko zuen da botatzerat peio beraz. Peio eta ezkerreko aldetik beti. Aliuntan itzulian egoiek, baina egoiek ezin du eta azken bote batekin burutuko da partida hau. Bote berri bat eta partida hori amuru 15 eta 4 eta 15 eta 4. Bai, ez da jauserteko jauntaia bezirena, iparaldekoaka. Argi da. Alde batetik ekipa bat gero handia ikin dena eta bestaldetik eta bizkaitar batzuk, eta bondatez betean, ofizioa ikasteko dutena trinketean. Gaztea dira, gazte hutsak, eta lanean izan ez da dudaik, maila lortzen aldute, ondoko urtetan ere ikusten alko ditugu, ez da dudaik. Lan artean, bainat joana da
pilotarien bila. Elgarrizketak emaiteko. Hala, ordu. Hala, milesker hunat jenik. Bo, partida... Labur zen da. Hala, milesker hunarat jenik, bom, ez zira sobera akitua, sobera izerditua, frango fite joan da partida. Peiok botia eta gero fite duzen erdirat. Ordean ez dut hainiz pilotaik izan justatzeko. Xapelketa orokorki nola joan da, partida gogoak dituzu ere, partida erretxak? Joan den azken partida Gipuzkoaren kontra piskat gogoja, me gero ez zen sobera gogoja eta erreski garaitu ditzeko. Horrek egan nahi du, heldu den larumatean ikusi ez dira final erdietan, behar bada, edo behar bada zuzenean ere joan entziste finalat, hori ez dakizu momentuan? Ez, behar ikusi Nafarrok zeiten dien eta galtzen baute berdin pasten algira lehen, ikusiko, normalki bigarren bai. Beraz, pilota nola nintzen duzu, xapelketa hau importanta da zuen dako, xapelketaren ondoko segidaren zat? Bai da, erritmo piskat hartzeko uda egin zin eta suriz ere jantzteko partiratzen egiteko goxo dara ere. Berezitasunak ere, trinketa ez dela argunta iparaldeko xapelketan, frantziako xapelketan bezala, munduko xapelketen modalitatean da, beraz zuretako zer da hobekiago seditzen duzu, beste joko bat da, nola da? Bai, beste joko bat da, belarriak ona dira ez da plantxa egibilean, usatzen gira ere, usatia begiragu bareten eramaiten, eta beste joko bat da, pixka da. Kondatzeko manera ere, txandetan, zuk zer nahi duzu, berrogoi puntu segitan, txandaka, hola? Desberdina da, junte. 15etan lehenak galtzen bauzua ise berriziten atzira, berroietan ere, ordean, ez dut nahiago beste abezain bat. Gero, xapelketa untarik landa, nola segituko da sasoia zuretako? Nik segituko dut eskupilotan, udan, eta uda osoa trinketean, eta gero trinketaren txapelketa berriz segituko. Txarmanki. Mileskeran izazteko, segida hon eta laster arte. Bai, laster arte. Hala, milesker beraz eta beguk pausaino bat eginen dugu eta berriz ginen gira bigarren partidaren zat zuzenean Xanekin. Zirku eta dantza ikuskizun poetikoa. Zer ikusirik ez duten bi pertsonaiak, bakoitzaren akatsai esker, elgarrekin pumpa egitea ikasten dute. 3 urtetik goiti, argibideak eta txarteltegia kulturamarratxo.peibazk.fr-en Euskal Elkargoak antolaturik. Atxaldeon? Ziko ditu tailerak, bakoitzak bere tailereta joan da. On va commencer les ateliers, chacun va aller à ses ateliers. Allez, on y va. Egin dut sukaldaritza, egin dut elektrizitatea, ebuja, eta gaur Barresoroko egiarentzat liburutegi bat egin dugu.
nire aitatxirekin, makina honekin. Taulo hori egin dugu, gero lanpa baten iteko, eta elektrikariekin bukatuko duguna. Makina horrek egurra itzultzen du, eta gero egurra istur batekin zizelkatzen. Orain arte egin dut elektrizitatea, egurra, zingiria, zurila. Egun burdina landu dut, burdin harri bat hartu dut, gero labe batean eman dut, labe sorta batean, mila arte egetzen alduena, gero aski egea zelarik, kentzen nuen eta hasten nuen jotzen eta hori oztu delarik bezetzen baiten nuen labean, eta bukaerean forma bat egin dut, makina batekin. Biziki maitatu dut arroztegiko lana, baliatu dut sua eta tresna diferenteak. Piskat zaila zen behar zelako indaja, baina nainiz maitatu dut. Gure hauzapezak nahizin egin lutiamen. Nik konten nintzen hori egitea. Zen eta gure ofizioan maite dut, transmititzea ikasia dutena aurre. Badia ikastolakoak, badia bertze eskolakoak, frantsesak. L'outil à main, c'est une association française qui a été créée maintenant il y a une trentaine d'années. Elle regroupe aujourd'hui plus de 280 ateliers sur tout le territoire. Ici, au niveau du Pays Basque, il y en a 3, un donc en Soule, un à Saint-Palais et un ici à Aérobie. L'association, donc nous, elle compte aujourd'hui 23 enfants. C'est une association qui a été créée il y a 2 ans. C'était à l'initiative avec la mairesse de la Ressort, Laurence Samanos, et moi-même de ce côté-ci. On s'est rencontrés, on a trouvé des bénévoles avec le relais de Jean-Baptiste et on a monté l'association. L'objectif de l'outil en main, c'est de transmettre, d'initier les jeunes aux métiers manuels, de leur transmettre un savoir-faire, des gestes, mais aussi le savoir-faire au niveau sécurité, ce qui est hyper important, pour pouvoir acquérir les bons gestes et de les initier aux métiers manuels. Métiers qui aujourd'hui manquent de main-d'œuvre, donc rien de tel pour susciter des vocations. Ici, et tu traverses, comme ça. Comme ça. Voilà, là c'est traversé. On a fait appel autour de nous à des bénévoles, souvent des retraités, parce qu'ils ont un peu plus de temps, et ça leur permet eux aussi d'avoir un lien intergénérationnel avec les jeunes. Ils sont très impliqués et puis ils adorent ça, ils se régalent. Les bénévoles sont venus à nous, les jeunes sont venus à nous, de plus en plus de jeunes. La première année, il y a eu 10 enfants, après on a doublé. Ni zurgina niz, erretretan. Da mozat urte gasik, eta niz gazta aurgilan. Egiten da aste usiz, hor materdi. Eta guztnazte, nola tresnakin nola izan, nola atxiki tresnak, nola lanena izan. Mozten eta abisatzen, ditzatzen, kunai bat lan markatzen. Baguk egin dut hemen eta liburindako bota libra, paleta atzukinan. Idai esinpea dira, eta aski da burendako. Gustatzen badira, konten badira horiek eta zeite intiaz. Egina hasi du tableta bat, pusken pausatzeko gainean, gako edo lure edo zeit pausatzeko gainean. Hemen dienak ez dute telefonaik hartzen beti. Eta ez du nahi telefonaik hartzia. Atelier guzietan kasu emaiten dute beti konzentratiak eta beti iduri dute konten diela ofizio guzietan, atelier guzietan kontent direla. Gero, hola bezaldez. Ez zapaso berak ez du balio unik entzun du. Egurrain itzultzea maite dut eta gero elektrikariekin lanpa batzuen itzea eta ikingarkia atxematen dut. Gauza asko ikasten dira eta izigarri anitz plazer hartzen dela. Bai, maite dut. Ikasten direlako gauza batzuk eta interesgarria da. Ez dakien kausik deus egiten lanekin eta ikasi dut. Zuratu dut egiteko lako bota bat. Eta gaur dut zuratu ez. Orain arte, egurra, sukaldaritza, broderia,
Ankadramendua hori egin dut. Biziki gustatzen zait hori egitea eta hori zaitea. Ikusten dituelarik tailerak, hainitz denak maitatu ditut, denak diferentiak dira eta gauzak ikasten ditugu ez ditudun ikasten eskolan. Pentsatzen dut, gero bizian, pratikoa dira, dibidez momentu batez behar dut zerbait egin egurrez, badakit egin eta laguntzen dut aita atxi eta amatxi. Ofizio leheno aitekin eta amekin hartzen ziren, zugan kozinan edo ofiziotan, argintzan edo laborantzan. Baina nuai gehienak burrasuak denak haidie lanetan, maztiak eta gizonak, eta aurrek nahi nuen aurrek erakutsi gazia duen. Ça responsabilise les jeunes, ça leur permet de découvrir des métiers, de savoir s'ils vont aimer ça ou pas, de leur permettre de trouver des fois à certains une voie, ça leur permet de susciter un peu de curiosité. Ils ont des bases, des fois c'est tout bête, mais à l'issue de l'outil en main, ils peuvent coudre un bouton de la chemise qui est cassé, ils vont savoir le réparer, ils vont savoir couper un bois avec une scie d'une certaine manière, puis ils vont appréhender finalement tout ce qui nous entoure différemment. Les ateliers se passent le mardi soir, sur l'année scolaire, pendant la période scolaire. Pendant les vacances, il n'y a pas d'atelier. Suivant les bénévoles qu'il y a des ateliers différents. C'est pour ça qu'on est toujours à la recherche de bénévoles pour pouvoir agrandir et étendre l'offre de l'outil en main. Il y a des préinscriptions à partir de mai-juin. Et souvent, déjà, il y a une priorité pour les anciens pour pouvoir faire 2 ans maximum. Et après, suivant la place, dans l'ordre des arrivées. Demain, si on pouvait le développer sur d'autres territoires ici à Aérobie, ce serait formidable. Parce qu'il y a un vrai besoin. Arratsaldean pilotazeleak ikusten duzuen bezala hemen duzuna hitzeko plazan gira eta hobekia goiran trinketean sartuko gira. Hala irudi eder horiek primadera huntakoak, bazterrak perde dira ikusten duzuen bezala. Euskal Herri guzian gaindi eta iparralde guzian. Eta hala, beraz, zuzenean sartzen gira trinketutarat eta iparaldea zendako aipatzen dutan, zenta grabni xapelketa segituko dugu, hemen Sean Parasurekin, berriz ere atxaldean zuri. Atxaldean, bai. Eta aldiuntan, helduen partida ikusiko dugu, eta egeran pixkat halako gostu bat zerbait falta dauku. Helen partida ikusita ez gira satisfaz gure atxaldeaz, Sean, Ez, pixkat pilota goxez oino, emaitza aski gogorra izan da, lehenbiziko partidan, difentzi aski potoloa bazen, bi ekipen artean. Beaz, agian, espero dugu ikusiko dugula partida hon bat, biharren eta azken partida hontan. Hala, beraz, haintzin partidan, lehen partidan, nagusitu dira, beraz, 19 urte petikakoen kategorian, Ibai, lehenik haintzinetik ari zen Peio Otar eta Ibai Etxeberri Borteiri, paraldeko ekiparen kondo, beraz, biztan dena, nagusitu dira Bizkaitaren kontra, Janitz Bengoetxea eta Egoi Ibargarai, 15 eta 4 eta bote handana batekin egeran, zenta 3, 6, 7, 8, 9, 15 bat bote esartu du, beraz, anitz egiten du 10 punduen gainean, eta partida tipia hori ikusi dugu egeran. Hala, beraz, hori egina, benen aldiuntan helduak ditugu beti beltzez hariko dina iparaldeko pilotariak, eta hor, norrokan ditugu usan?
Pilotari ezagunak, den bat elkarteko pilotariak, biak berezkoetan ibilia direnak eta markatu dutena beren pasaia eta mail gorenean. Zaintzinetik haiko da Maxime Etxeberri eta Gibeletik Thierry Arizmendi, beti ordena, bere 24 urtekin eta beti mailonean. Untsa ezagutzen dute elgar, nola zen, zalainan biak denek bateko pilotariak? Bai, eta xapeldun izan dira, amatorretan biak elgarrekin, bai, arrontuntza elgar zautzeute eta biek elgarrekin oino eta mail biziko honeko ekipat osatzen dute. Hala, eta parian ukan dituzte bizkaiterrak bestan dena, eta hor ukan ditugu beraz Mikel Aurreko Etxea eta Eneko Uribe. Hala, ditugu bat ezagutzen, eta horien ezagutza eginen dugu, eta bi botea eduriz bizkaitarren dako izan da, gorrien dako izan da, beraz Mikel Aurreko Etxea izan da botean, eta lehen segidan abiakotuko dena, beraz botatzerat ezkerreko aldetik. Hala, bote polita, hasteko, ikusi dugunaz. Hale, Thierry bere obran Gibeleko taborarata, erdian ustein bizkaiterrak enekok, eta Thierry berriz ari bere Gibeleko lanetan, Gibelerat eman ez pilota hoia. Azpitigoiti talda luze bat, itzulian, bizkaiterrak bai untsa itzultzen, untsa aramaiten, eta Maxime sartu behar gairetik. Ikusten da, Thierryk nahi du joko klasikoan izan, bere ritmoa inposatu, hala jokoan hasiz, taula, artesare, zango eta... Pilota edera aliuntan erdian Thierryrentzat taula luze bat oino, bizkaitera Gibelean kokatua benar maiten, defentsan atxikitzen. Bizkaitera hor dugu eskuineko aldera, Thierry jomearko pilota horren txeka, erdian usten du. Bizkaiterak Mikelek ez du baliatzen, Maximek artesare, baina ez taularen gaine egiten da. Itzulian bizkaiterrak bai heltzen da, pilota edera Thierryrentzat. Taularat oino, kasu hau bai itzultzen dako eta heltzen. Tanto gaur bat, deia, Beste guziakola egiten mani metuzte, uste dut, besterik ikusiko dugula konparatuz lehengo partidari. Thierry beti taularen gainenat, eta bizkaitarrak momentan ez du amor emaiten. Beti honeatzen du, beti barnean da. Ez du gauza arradurik egiten, benan beti barnean du. Hale, oino, untsa kudeatu dira eta Mikel kartu du pilota hoi. Thierry Gibelat diten, alde honetan aintzineko sarean. Eta Thierry berriz hor da eskuin. Maximen aldi bai. Untsa puñaz bai. Untsa ikusi zuen ez zela neor eskuineko alde horretan, eta untsasko jokatu du. Eta joan da lehertzerat eskuineko paretari buruz. Deia, tanto honat ikusi dugu, tanto landu bat. Benik eran ezak gehiago, atxaldeko tanto edirena ikusi dugula, esan. Mementuko, bai, izanen dira beste batzuk, ez da dudaik. Eta lehen pundua beraz, iparraldeko ekiparentzat, bat eta 0 lehen txanda hontan. Ikusten dira, bizkaitar hori mutiko lerden batzuk, mutiko fierrak. Maxim botatzen ezkerreko aldetik. Apal bote hau, bisi-bisia bina ere maiten. Pilota zaila ere mandu hor. Apuñatik, kasu, abiadura emaiten du Mikelek. Barnean da, Thierryk erdiko aldetik, taula untsasko. Eta bizkaitarra atxiketzun du Gibel. Aldiuntan aintzinean atakatzen du. Beti aintzin hortan. Bizkaitarrak untsa segitu efetuarekin, kasu behartzen irakurtu hor, eta efetua eman du hor Nikok pilota horri. Kasu bonpaxare. Eta bai aldiuntan sartu dako Thierry. 2-0. Hor ere pundu jokotoa. Ikusten dira, dinamikoak, bi jokolari dinamikoak, sispa anitzekin direnak eta bizkaitar horik. Lehen partidan gazteak, frango gazte bale maziren eta ez ziren oino arras ontuak trinketeko joko honentzat, hor helduak gehiago usatuak dira. Partidan haste apena da, mementoan hasteko untsa atxikitzen dute alere, izaria. Maxim motean eskuineko aldeko mugoarekin. Thierry Arizmendi, xuxen, lotua pilota hoi, beran
eramaiten du Bizkaitarrak Enekok. Egiten Maximek. Eta taularate untsa emaiten Enekok. Tirik azpitigoiti Xuxen. Maximen zatzen da erdian, kasu, untsa posatzen eskuin, eta denek altxatu dute eskua, eta bereziki epaileak, baitakon da. Untsa trinkatu, Maximek bezik untsa iten menperatzen duen eta jokaldi bat, eta eskuin bota du eta bisi-bisia, pilota lehtu da. Errepikaldia ikusiko dugu, eta Bizkaitarrak, bi pumpe egin dituenak pilota hoi, bildu entzin. Thierry eta Maxima mintzatzen elgarren artean. Eta Maxima jatuko da botatzera eta bisi-bisia aldiuntan eta unra, saske zailak ere maiten ditu. Eneko hori be. Kasu Maxim ez usten du Thierry rentzat. Thierry tagola. Txabazkien egiten hori, biztan dena. Polliki, ze pollita. Zer pollita. Zinez, untsa neortu du, behar du, eman du eskuineko, eskerreko paretaikin, eta joan da lehertzerat, eskuineko pareterat, eta ez dako atera, nahiz eta Mikel hortzen, baina untsasko ateratu da, eta barkatu, utzi du erortze da, lehertu da barkatu. Goxoan indu bipa eta hori efetu pixkatekin. Eta lau eta zero, nahiz eta puntu puieta ikusten ditugu, baina beti iparaldeko pilotarientzat joiten dira puntuak lehen txanda untan. Aldeuntan ezkerreko alderat botatzen du Maximek. Untsa eramaiten alere Mikelek pilota hoi. Eta horretik joiten alehertzerat bigarren txareat untsasko tirekin duena eta 5 eta 0. Bai. Beren teknika ikuste dute, lehenbiziko tanto horitan gure iparaldeko jokolariak, gilean beha intzinean, bi borrokolari bat uste plagian, teknikoki mementoan txehorik eta gain hartzen dute. Eta ez dut aurkeztu egeran hastapenen, baina partida honek anteil bat badu, eta badu importantzia, zenta mementoan iparaldeko pilotariek partida guziak irabazi dituzte, beraz, 5. egunaldia dugu, beraz, 4 egunaldietan denak erabazi dituzte pilotariek, iparaldeko gure bi pilotariek, baina sekuran atxikitzen badute eta badute lehen lekua mailuntan, txandauntan, joiten alko dira zuzenean finalerat, jokatu gabe finalerdia, jokatu behar dena heluen larun batean, finalerdia, beraz, sekuran irabazten badute, segiran barne izan dira finala jokatzeko, beraz, nahiago dutela. Zoin untsa, Maxim. Eta iduriz, gogo hortan ari dira, Xan. Partida, astapen biziki hona iteute, Maxim ere hor, oantxetan ezkeraz jokaldi biziki pulita, fina, indu, bere aurkariak eta kokatia zela lehen xarean, eta moztu du goxo-goxoan, eta ezkerretik eskuin, eta paretik girat, eta pilota lehtu da, eta Enekok izin izan du defenditu pilota motxori. 7 eta 0, emaitza bortitzen, naiz eta jokoan ikusten ditugun puntu polit batzu alere. Bai, finizionian bada diferentzia, eta tantoa bukatzeko mementoan, nausitasuna emaite dute, erakuste dute iparaldeko mementoan txori. Ezkerretik ezkerreat emaiten untsa Enekok, eta Thierryk taularen gainerat. Atxikitzen Enekok, pilota edera aukaren du Thierryk. Azpi hortan, ere maiten alduen bezala Mikelek, eta Maximek untsa tinkatzen ezkerra alderat, benen hor da Bizkaitarra, aldiuntan luzatzen du Thierryk, eta itzulean bildu beharko du pilota hau Enekok. Ezkerra zaldiuntan eskuineko paretaikin, untsa irakurtu du Bizkaitarrak. Maximek, eskuineko aliat untsa emaran, eta Bizkaitarra bere... Untsa, jo. Maxim. Maxim nahazia da uste dut, Uste izan dut trinketa normalia naizela, eta huartu da bere xoxokeria, nik uste. Igiza izen hasteko. Lehen tantoa Bizkaitarrentzat, biziki untsa trinkatu du xarean
Da Mikelek, tanto nahasi hortan, bere... Nahasi da, bere buruaz ere irri egiten duz, eta errepikatuko dugu zinez munduko xapelketako modalitatean ari girela, beraz gibeleko taularik ez dela, eta xiloa ere tapatua dela, eta beraz bi beharriak onak direla. Hala, Maxim, bi beharriak onak dira egun. Denek ikusia ginuen, beharrietan zela. Berak ere ikusia zien beharrietan zela, hori da. Hori da. Denak anos gira, Salbu kontekstua dela desberdina gaur araude internazionaletan ari dira, eta horik behar dira errespetatu. Hala, eta lehen pundua artean egin dute gure bizkaitarrek, beraz Mikel Aurrekoetxeak eta Eneko Urribek, bat eta zazpi, entxan dauntan, abiatuko da botatzera, lehen botea egin zuen Mikelek, beraz bigarren botea du, beti ezkerreko aletik abiatzen da. Badu mitxa, Badu, ze pilota, ze xake xamina. Eta partida juntako lehen botia, berak du sartuko, zenta Maximek mentoan untsa botatu bali badu, ez du sekuran boteik sartu. Eta beraz, bigarren pundua, eta lehen xakea sartzen duena Mikel Aurrekoetxeak. Xake zinez ona zen hori. Mikel beti erdiko aldi hontarik eskoin, ben aldi hontan gorago eta Thierryk untsa eramaiten. Thierryk altxatu zuntza taulara eta sobra urbildu da behar ba, usten alko zuen pumpatzerat pilota hoi. Sobra antzatu da, Eneko Urribe eta ezin du ereman. Bai, hartzen altzuen, airetik ere, txatu gabe pilota hori. Iparraldeko pilotarien zatizanen da pundu hau, 8. 8 eta biga. Maxim botean, eti apal, eta untxarra maiten, Eneko Urribek pilota hori. Hola luzea, Thierryk itzulian hartzen alko du, Thierry Arizmendi sekatua zuen, segitzen du. Ez du sinetxi uste zuen, behar falta joan entzela Thierryk, ez dakit, uste du hasteko erortzela eta pundu hau. Eta bizkaitarrak, hor dira, hirugarren pundua, eta ala ikusti ditugu pundu ederrak astapenean, nahiz eta beti iparraldeko pilotaldien alde joan da. Hor, erakusten dute, punduak ere egiten dituztela bizkaitarrek, hiru eta 8 eta horren buru, ala bai. Ez da dudaik ikusten dira bi mutiko deliberatuak, ez dute hola amor emanen horik. Mikel botatzera eta Aurrekoetxea. Eta Xamin xakatzen du, inore beharrik eta ofizio handikoa da Thierryk, xaketzak hartzeko. Maximek ere joan behar txika pilotoi ukun, gora. Thierry itzulian, untsa tinkatzen ezker. Maxim ezkerreko eskuarekin, luzegibilerat. Eta Enekok erdian uzten pilotoi, Thierryk gehiago tinkatzen. Thierry berriz, azpitigoiti, taulara temaiten. Defentsan Eneko, baina falta. Falta eskapatzen dako ezkerreko gain hortarat, margaren gaineko aldean. Eta beraz, bederatzigarren pundua izanen da iparraldeko pilotarientzat. Bederatzi eta 3. Bere ofizioekin, nausi da garbiki gilean, Thierry, trinketeko jokatzeko maldea eta biziki untsa menperatzen du. Eta jonkitu du. Badaki ze pilota ez den bortxatu behar, zein diren kontrolatu behar, zoin diren eta indarra eman behar eta lehemiziko xakia. Lehena, hori da, arrazen duzu, Dia Bizkaitarrek sartu zuten bat, iparraldeko pilotariek da, eta bereziki Maxim Etxeberrik sartzen duena, 10 eta 3 eta pausaino bat horretzen duetena, sobraze Bizkaitarrek hartu dutena. Eta beraz, errepikapenak sobraze sekuituko ditugu. Azken pundu hauen errepikak. Ikusten ditugu, aniz tantoak jokatiak, partida poita badoa. Ustean, 7 eta 0 ziren, emaitzak ez du deus ikustekorik ikusten dugun jokoaren arabera, zinez horrekatuago,
Zuk erraiten zinuena, zinez, badute alere oska bat gorako, baina pundu ederrak ikusi ditugu alere. Hori da, ikusten da, bereziki bukatzeko garaian hor nahusi dira iparaldekoak, ofizio gehiago baute, trinketeko joko hortan. Behar da izan, zenta defentsa bizkipo ona eta presentzia handi bateak uste dute bizkaitar horiek. Hala, teknikoki barituzte gauza akas batzuk, oino. Ari dira. Beaz, emaitza bizkat gogorra emaiten du, eurintzat, ez du baitez bada erakusten eta ikusten dugun eta lehia. Beraz, errepikak ikusi ditu zuenak azken puntu hauenak eta berriz zuzenean dinen gira eta Maxime Etxeberrirekin irudian abiatuko dena botatzera tamargarren aldikot, 10-3 lehen txanda hontan. Grabni xapelketa segitzen duzue, 5. egunaldia duzue eta beraz beltzez dituzue edo irrisez iparaldeko pilotariak Maxime Etxeberri eta Thierry Arizmendi. Ari dina gorriz Bizkaitarren kontra Mikel Aurrekoetxea eta Eneko Uribe. Zerri erditik, untxatinkatzen pilota bai. Enekok ere untxara maiten, Maximek sartu beharko airez. Pilota erdian izanen da Thierryren zat. Entzin hortan, untxa segitzen Enekok. Thierry azpitiko iti. Taularen gainera eta Thierry karte sare untxara maitean, baina untxar bildu da Eneko Uribe defenditzeko sarea. Thierry beti bere lanean ari untxatinkatuz pilota bai taularen gainera eta Maxim sartzen, baina erdien uzten du. Zer ginen du, arte sare bai untxa. Ongi, bigarrena duela, arte sarea, saetxetik. Bigarrena, eta 4. pundua dute Bizkaitarrek 4 eta 10. Eta oino, binan, hori pundu pilit bat ere. Bai. Gustagarria. Ikusten da, Mikeli energia handiko mutikoa da. Bixi atetzen zaio eskutik pilota. Eta gai da, miniteko. Eta bere beso biziaikin. Ikurina ikusten duzuena, hori gora ipatzeko hemen iparaldean girela eta segitzen duzuena Grabni xapelketa egun bereziki jokatzen dena Baxen Nafarroan, zenta partidak badira xapelketaren kondu bai Donazaharren, atxan hemengo auzoan duzuna hitzen, hemen, izten da, Irisarrin baita ere Maulen, Siberuan. Iparaldeko pilotariak eskualde guztien ari dira. Ai. Gelditu da. Asier Uribek uste izan du, Eneko Uribek uste izan du, eta entzila honeatu bere pilota, eta pixkat mirako iluz joan da honerat, taula hori esker. Eta utzia zintantoa, eta bere pilota hona joan azelaik. Maluruski beraren zat. Pundu berri bat, beraz, iparaldeko pilotarien zat, 11. lehen txanda hontan. Eskunaz azpitiko iti, baina erdien uzten du. Enekok zer ginen duen, untxat taulatzen, bai, taulatzen gainean, Thierryk ezkerraz. Enekok erdian bazterretik hartzen duena. Ezkerraz Thierryk untxasko, usuki. Thierryk oinu ezkerraz hartu beharko. Ezkin montzarekin, untxas egitu, bai, herriko hartzen Maxim, defentsan. Eta Thierry ere hor... Jokaldiak usiazin. Hola, Mikel, hori. Ezagutzen dituzte trinketeko jokoak ere Bizkaitar horiek. Ez dira bat ere gizkiari geran. Ez dira bate gabeak. Ezkin motza untxa kausetu dutena, 5. kintzeunen egiteko. Zuen untxa lortu duen eta izkin motza Mikelek hor. Repikapena ikusiko dugu hor. Eskuinetik eskuinerat. Ez entzintzen hori, gero lortu du bakatu. Hor da. Lehuntan uste dut, hori da. Eta Bizkaitara kontent, bizten dena 5. pundua
egiten baitute, bost eta hamekan gira. Lehen txandan. Xake beharrik Thierry Zahara, hola, biziki untxa. Hala, bigarren segidan untxasko egin duena. Xake hon batik lan da, ebe... eneko Uribek indu eta botatu dejadat eta izkimutzan eta jokaldi biziki polita lortu du. Hala, errepikapena ikusiko duzu puntu hontaz. Aldeuntan ere eskimuntza lortu duena. Biziki polita. Eta Maximek ezin zuena bildu. Eta zuzen eraten gira Mikel aurreko etxearekin botean. Thierryk aldiuntan untxara maitean. Bizi da. Maximek konpreitu du, ez du deus egan aldiuntan. Untxalotua, Kristo, bakatu, Thierryk egin duena haino. Azpetik goiti jo du, eta joan da pilota juntun sotinkatu du xareari buruz. Aintzinan gainetik pastuz. Thierryren eksperientzia mintzarazten duena, Thierryko haino aldi bat gehiago. Bai. Eta hama bigarren pundua dugu. Lehen txandauntan, tarazten datzu eta hama bostetan jokatuko dira. Haino hiru pundu egiteko ipagaleko pilotarien zat. Untxara maitean pilota hona Eneko Uribek. Thierry Jomarko seka eskoin, untxa joitean. Gibel. Thierry ere Gibel dinda salu. Eta untxara mandu. Berriz ere eskoin hor da. Iten da piloten txeka hori, bere eta hiru urterekin, Thierry, Bistan da, ez ditu lehengo besoak, ez lehengo zangoak ean txurre. Me hor da. Begi izurrutza du eta ikusten ditu. Bai, eta kompetitzelea da. Eta beti danik hola izan da, eta beti hola izanen da. Maximek abiadura pixka bat emaiten pilota honi. Eta Thierryk gibinera dimearko pilota honen txeka. Laura Pulita, Eneko Uribek egiten duena. Xemek sartu beharko defentsan. Horire, Mikel, untxa. Thierryk ere untxa. Pilota edera du Mikel aurreko etxeak. Thierryk itzulian eramaiten. Mikel izanen da ezkerraz. Eta Maxim xuxen taularat. Thierryk, altzun bezala ezkerraz. Baina Thierry sobera antzatua zen hori, eta bizkaitaren zat izanen da puntu hau gurrien zat. Bizikuntza behesi du, eskuin eta Mikelek. Badu tanto eskateinik, Mikelek, hain zinortan. Zazpita eta hamabi, guztu gazia galere. Eta bizi dira, ez dut hamar emana. Zaila balima dut ere lemizko mantxa hortan. Hor dira, astapena salbu. Egten alda bete-betean segitzen dituztela. Gure iperjaldeko pilotariak eta bizkaitarrek. Zazpizero abiatu ziren, bete buru partzialuntan. Bizkaitarrak zazpi eta bost irabazten dute. Egten almain dugu. Mikel aurreko etxe abiatuko dena botatzerat. Thierry prest jardesteko. Itzulian. Sartzen da bigarren botea barkatu Mikelentzat. 8 eta 2 puntutan dira bakarrik. Ez dira urgun, fite duiten alda, jokoa, bixi-bixia trinketuntan. Behar den denbora hartzen du Mikelek berriz abiateko botatzerat. Erditik, noate emanen du beti eskuin, note? Bai. Eta Thierryk ere nekeziak fite duiten zen, apaltzen pilota hoi. Egia sakatzen dila, Eta 3 puntutan ditugu gure bizkaitarrak, 9 eta 12. Hartzen denbora beti botatzeko, Mikelek. Aliuntan noat emanen du. Berdin, leku bereat. Sartu ditu.
Eta... Hirugarren puntua segidan. Asmatzen dela hileku batean, ez da arrazoirik eta kabiatzeko. Kasu. Eta guaikoan, iparaldekoek dute, pausua galdeiten. Eta Bizkaitaren dinamika biskata usteko. Sendutzen dute... Suia badela, kasu. Eta hor dira, bizi dira. Amag-amabi, nork eganen zuen partida estapen hortan. Bitxantxoetan dira bakarrik. Hala, eta Stefan Saint-Laurent, beraz, ipatu bezala, iparaldeko trebatzailea eta delegazio nahunen buru dena, aholko emaiten, bi pilotariek, nahiz eta berek ere esperientzia badute, menan beti importanta da, xanalere bazterretik ikustea jokoa, beti barren zirarik ez duzu beti gauza berak ikusten. Hori da, batzuetan biskat itxutua bezala izaiten lantzi da, zure jokoan. Eta zure begike olpea zabaltzeko onda, eta ere laguntza ukaitzia bazterretik. Usten zaituztegu, isiltasunean musikarekin errepikepeneko batzu ikusteko. Pentsatzen alda, entzatuko dira bizkat luzatzeat eta joko hori, pausu gehiago emaiteko jokoari, eta joko klasikoan behar ba nausi dira iparaldekoak, eta pentsatzen alda entzatuko dira hori sekatzeat. Taularen bidez, artesarik baliatuz, luzatuz jokoa. Gero, lehen biziko gauza behar dute, sakea ekarri, eta momentuan txeurik, Mikelek asmatzen du, alde hortaik. Eta musika bukatu da, eta helugena zuzenerat, beraz, bi puntu besterik ez bi pilotarien artean, eta erran behar dutzuet, beraz, errepikatzen dutzuet ere zer interesa den, zenta horretarazten dutzuet iparaldeko pilotaria, eta txurutuko behar dutuela partida hau ere man, nahi bari madute segidan joan finalerat, eta ez pasatu finalerdietarik. Kasua, horre, bote bortitza eman duena Mikel Aurrekoetxeak, eta laugarren botea sartzen duena segidan, eta bakarrik puntu bat dute bien artean. Behar bain txatuko da Maxim laguntzeat, bere laguna, airetik sartuz, albadu, Eta nekeziak Thierryrentzat lau bote segidan hartu ditu, beti xoko beruntan eta nekeziak ere maiteko. Maxim laguntzen aldin. Kasu, importanta da, Bizkaitarrak ere badaki, puntu batetan dela, eta itzulazten duena txanda hau. Ez du lortu hor. Bortxago du, eta Thierryk da maiten. Thierry beti hor da ezkerretik, erdian usten duatik. Thierryrentzat edera izanen da, taula eta ez xalerat barkatu. Bi pilotariak hor dira, denek bateko bi pilotariak. Ez Maxim ez da menturatu pilota honen hartzeat. Taularen gaina, Thierryk ezkerraz defentsan eman beharko. Kasu iparaldeko pilotariak defentsan ditugu hor. Kasupik. Joanen da, bizi da pilota. Eta defentsan ikusten ditugu iparaldeko pilotariak. Hantz piskatak hartzen du hor Thierryk. Tanto importanta hor. Ez diotek entzen, behain zinetik, pilota. Eta epaileak altxatu du eskua. Ez diotek entzen, Mikeli pilota hori iparaldekoek, eta Mikelek du dantza emaiten. Eta hor dugu beraz lehen berdinketa aratsalde untakoa, hamabi berdin lehen txanda untan. Thierry Arizmendi eta Maxim Etxeberri hamabi, Mikel Aurrekoetxea eta Eneko Urribek hamabi. Eta bestalena, puntu baten diferentzia dela txandetan. Eta beraz, hamabosti jokatuko dela, eta ez puntu bat gehiago. Pausa bat hartu bali madute ere, badakite hau ere importanta dela, eta beraz pilotariek hartzen dute, lau pilotariek beren denbora. Eta bereziki Mikelek eskuetan duena pilota abiatzeko botatzerat. Kasu, Thierry prest da, jardesteko, beti leku berean, eta untsa altxatzen aldeuntan, Thierryk. Thierryrentzat, Gibel, benan ederdian da, azpitzigoiti untsa tinkatzen, benan taurra egiten da. Gibelan arteko lehia dugu, puntu untan, mementoan.
Gainetik, untsa, airetik, Thierry Mikel. piskat laburra, kasu. Thierry erdian uzten du pilota hoia. Enekok baliatuko ote duen. Maxim sartzen da intzin hortan, eta berriz Thierry urain. Kasu sarean, ezkerraz, defentsan alduen bezala Mikel aurreko etxeak eta Thierryk. Taularat, taula luze bat, eta kokatzen du Eneko gibeluntarat. Baina ere maiten du, Maximek alduen bezala. Thierry hurbildu da, airetik biltzen alko du, kasu. Pilota edera ukan du Thierryk. Eskoin ez. Ez, izkimotza gabe ubek iso zin. Berrezea abiatzen gira, hamabitan berdin gira. Thierryk entzinatu, zazpeti goiti. Kasu Thierry, piskatan txatnuai senditzen dugu hor, akitua. Ez du estiongo xispa. Maximek laguntzen dago, abiadura emanez. Lentxarea, tuntxa. Untxa. Hala, eta gestua ere haiten duena, bere pilotari. Eta zinez, Thierryk ere bazakien importanta zela, eta inbertzutela atxurutuki pilota bai, zenta beren zenbakia kokatua zen hamabitan aspaldiuntan, zenta irabazten zuten hamabi eta sei, eta hamabi eta seietik, 6 pundu segidan ginduzte Bizkaitarrek berdintzeko. Eta Bizkaitarrek alainan sofritzen, eta beraz hamairugarren pundua iparraldeko pilotarientzat. Hamairu eta hamabi. Maximek ere badaki importanta dela guai sakea, Thierry piskat akitua iduritu zauku azken punduntan, beraz nahi badu lagundu eta pundu batekin sobera akitu gabe badaki importanta dela. Bai, gibelekoek eta hori preziatzen dute biziki. Tanto errez bat, tanto gor baten ondutik. Apal. Eta lortu du. Untsasko lortu du Maximek, berak ere ofizioa ondioa duena. Eta untsa lagundu du Thierry bere laguna. Botehoi sartuz eta azken pundua dugu lehen txanda hontan. Hamalau eta hamabi. Eneko Uribe ikusten duzuean, zuzenean. Untsa botatua oino, kokatua, baina untsa hori maitean Mikelek. Eta zaila, zoin untsa. Xantza pixka batekin ere, gerran binan. Iskina onkitu du lehentxareko uskina. Ez du ebatxia, gerran. Berdina sartzen altzen ere. Mehizitu du. Bai. Hamairu eta hamalau, besterik ez pundu bat bakarrik, bi ekipen artean. Bat berdintzeko, bat finitzeko. Hamalau eta hamairu, hamairu eta hamalau, obekiago erran. Bizkaitarrak izanen baitira botatuko dutenak. Kaso. Maxim, prest erdesteko, mintzatzen Thierryrekin. Bizkaitarrak beti denbora hartzen abiatzeko, Mikel aurreko txea botatzerat. Eta hori abiatzen da, erditik barkatu. Osake ona zultzen da, bai. Defentsan, iparraldeko pilotariak Untsa joa, defentsa ona Maxim. Eta Maxim hor da eskuin ere. Ze tanto jokatzen duten. Biak defentsa, mementoan atxikitzen dute. Pilota zailak ere mantuzte, Nahi dute, trenkatu alabainan iparraldeko pilotariek pundu untan, ez joiterat, ez dutzerat hamalau berdinitarat, diterat Bizkaitarrak. Maximek. Gainetik hartzen pilota, taularaz buruz. Mikelek untxara maiten tinkaturik, ez du hartu Maximek. Mikelek ezkeraz, pilota edera, benen antzinatu da Thierry, benen ez du hain untxa baliatu egeran. Taula joan da Thierry gibelkadin beharko. Bizkaitarra ezkeraz, itzulikatuz pilota hoi, benen Thierry untxa irakortua zuen, eta taula luze bat emaiten du Bizkaitarrari. Maximo, trenkatuko du haute, ez hor da defentsan Bizkaitarra. Eskuineko aldera, baina ez hor da oino aintzinekoa. Liuntan defentsan airez. Defentsan beti, baina Maxim aldiuntan ezkeraz. Eta taula luze bat, Thierry kasu gibeluntan. Gainean joan zaio. Eta bai, joan da gaineko alderat, majaren gaineko alderat, eta hala.
gertatu behartzena, gertatu da, 14 berdin, bigarren berdinketa, lehen berdinketa, 12 dugu, ukan dugu. Bigarrena, 14etan, oai dugu azken pundua, lehen txandaunena. Ikusten ditugu freskoago, egoaldekoak hor. Bizkaitarrak. Eta Bizkaitarrak, Mikel aurreko etxeak ere, denbora hartuko botea unen egiteko nolaz ez. Minekin du ostean, lau bote segidan sartu dazko Thierry. Lehen mantxa idaztea garantzi handi bat du. Beste indar bat emaiten du bigarren hasteko, bestan dena, kasu, Mikel botean. Thierry dira batzen du itzulean artean. Eta tanto. Eta ezin ere man, beraz, Bizkaia eta jen arle donen da pilota hau eta txanda hau. Pundu txipi bat azira bazten dutena, Bizkaitarrek, 15 eta 14. Ebe hala, egan ginuen arraiz bestik ikusiko ginuela, ebe mementoan hala gertatzen da, eta zinez... Uste gabekoa, Lehen partidan ez duguna ikusia, bigarrenan ikusten dugu. Hori da, uste gabekoa, eta ino gehiago horitzen bali magira nola hasi diren Bizkaitarrak eta bigarren mantxa hori. Ikusi dugu ere, neurriak hartuta, trinketuntan, bere hien maila eta igo da. Eta behar balderantziz gurek, eta freskutasun gutu isoikin dira, hor, mementuan txeurik. Ez ditugu ikusi mantxan bukaeran eta astapeneko sispairekin. Senditzen ginuen egeran, ezen eta emaitzaren aldetik 7 eta 0 joelte malima zuten, ikusten ginuen ale zinez punduak jokoatuak zirela eta punduak luzeak zirela eta zinez bazutela zerbaiten egiteko ahala Bizkaitarrek. Eta untsa frogatu dute, zen eta 7 eta 0 galtzen malima zuten, ebe horren buru berritzen dira 12 berdintzerat, eta horren buru azken berdinketa bat izan malima da 14etan, ebe joan dutela entxanda hau. Hori da, ikusten dira, ofizio gehiago balima dute ere iparaldekoek trinketean. Beste dinamikat eak uste dute, egoaldekoek, beste indar bat, beste salutasun bat ere, fisikoki behar gehiago dira, hemengoak baino, eta bukaerari buruz, senditu da, antaila hartu garbiki, eta biztan da Mikelen sakeak izan dira, bez bakarrik, jokoan ere eien indarra eta minindu. Eta behar bat trinketunek ere laguntzen du, zenta ez da munduko xapelketako modalitatean ari dira, beraz ez da beleko sarerik, ez da xilorik, beraz horrek ere laguntzen ditu, alere gutisago teknikoa da trinketa bilakatzen da gutisago teknikoa, barkatu, beraz horrek ere behar bat laguntzen du. Hori dudaiga, hemen grabanin gira, eta grabanin inbehar da araude internazionalekin, eta araberan behar da jokatu, hola da. Eta untsa jokatzen dute Bizkaitar horiek egeran. Beraz, Mikel aurreko etxea eta eneko hurri be. Hala, beraz, gure partaideak ikusi dituzue. Jokerra behar erredu dute, iparaldekoek. Hala, ez dute dudatzerik, biak irabazi beharko dira, nahi badute, segidan joan finalera ino martxoan, apilaren 30 eta maiatzaren lehenean jokatuko dira denak Bizkaian. Beraz, behar da egan grabni xapelketa huntako ere berezitasuna dela, zenta izan den da aurten betentzen duena 100 urte Bizkaiko federakuntzat. Beraz, hartako finalak jokatuko dira, beraz, Bizkaian maiatzaren leheneko asteburu hortan. Hala, baina ez daulakoriko ino, mementoan ez dute mehesitua iparaldekoak asteko, eta berrezinen gira partida untarat, erganez, beraz, galdu dutela lehen txanda iparaldeko pilotariek, Maxime Etxeberri eta Thierry Arizmendik, eta Bizkaitarrek beraz joan dutela txantxo xel batez. Ea, zer modutan arribatzen diren bigarren txanda untan lau pilotariak. Zinezko trinketeko jokoa lau pilotariak erakusten dutenak. Hala, hor ere untxara maiten aintzinekoak Bizkaitarrak. Edera. Biziki edera. Barnean zen. Biziki edera indu, behesidu apuñoz eskuin, ezkerretik eskuin Maximek. Kategoria handiko tantoa hori. Eta lehen pundua bigarren txanda honetan iparaldeko pilotariak
joan da. Hala, epaileak ere duda bat ukandu, baina ez, ona zen pilota hoi. Garbiki ona, ez da. Agaren gaineko aldean joan da. Bai. Maximen pilota hoi. Untxaraman pilota hoi Mikel Horreko etxeak. Beti bizi da. Maximen pilota edera eta berriz eskuin behisi. Bizit untxa. Untxasko egin duena hor ere, zinez trinketeko jostu bat, Maximek erakutsi duena hor eskuineko alderat. Biga eta 0. Hasten dira, lehen txanda hasi zuten bezala, baina kasu-kasu bizkaitar horiek. Bai, laperra bezala lotuko dira. Hamo bostetan kondatzen dira txantioak eta txandak. Xake ona, Maxim, esker. Txasko, aldatu du bere xakea. Bai, behar behar luke pixka nahasi gehiago, hori hortan. Bizkaitarrak ere pixka harrapatuak izan dira, egeran eta... Bai. 3 eta 0 beraz ikusten duzuen bezala, bigarren txanda hontan. Maxima biatuko da botatzerat, aldi bat gehiago. Ezkerreko aldetik. Eneko Uribe prest jardesteko. Ezkerreko aldea eta hori, baina lehuntan Mikel Horreko etxea lortzen da airetik. Untxa gainetik, pompaxereari buruz. Aire polita duena Mikel Horreko etxea horrek, zinez untza defenditzen du, untza tinkatzen du ezker. Jokolari kompletua, dinamikoa, bi eskoak baditu, bisi-bisiak eskuak, sakari ona. Eta lehen kondua bigarren txanda untan bizkaitarentzat bat eta 3. Aldi untan hobekiago hasten dira lehen txanda maino, lehen txandan 7 eta 0 galtzen baitzuten bizkaitarrek. Aldi untan lehen pundua egiten dute bat eta 3. Zerri lotu da botatzerat, baina eskapatu duako pilota hoi. Bai, kartzeko molduan zen, eta txake hori zen, eta bete-betean jintzaio airean gainean. Eta botetan, lehen berdinketa botetan, bat berdin, bigarren mantxa hontan. Naiz eta orokorki bizkaitarrak nagusi diren partida guzian. Biga eta 3. Eta eskuineko aldeuntarat, Thierrik itzulia, mena upuze. Fite bado, Fite biziki pumpea Thierri harritua da, segertatu den otea azpiortan. Anta egun ez da uitate histori horik edo hola, zinez trinketa bixia da, deina behena, segermerda zola frango leuna dela. Eta lehen berdinketa dugu, hirugarren txanda hontan, bigarren txanda hontan bakatu, 3 berdin. Txandan bigarren pundua goitatu behar ukan dugu, baina hor, 3etan deia berdin dutu bizkaitarrek. Usantza piskat iparaleko pilotarientzat, pilota edera Maximentzat apuñaz gainetik, tinkatzen. Pilota edera guai Thierrirentzat artesare, binan taulara joanen da. Maxim lotuka ez usten du pasatzerat, Thierrik susen-susena taularen gaineat luze. Maxim ono iretik, berriz taula luze bat, bizkaitarrak aldiuntan itzulian hartuko du, untxa. Thierrik eskuineko aldetik, azpitigoiti, beti kokatzen bizkaitarra. Eta da maiten, defentsan, badakite hartzen ere. Eta iparraldeko pilotariak ditugu berriz defentsan. Maximekin, Thierry Gibelka, eta taularen gainerat. Maxim lotuko dea, airetik abiadura maiten, eta Mikelek ezin du bildu izan pilota hoi, eta iparraldeko pilotariak aintzinean berriz pasatzen dira, 4 eta 3, txantxo xel bat balimada ere. Aintzinka ideelaik, alere, gauzak erresago dira. Tantoa luzatzen dutelaik ezker joko klasikoan. Hortan behar dute gakatu jokoa, pixkat. Eta Mikel ez usteko sartzea joko hortan, zenta Mikel sartzen delaik aldi guziz mina hundi egiten du. Bere indarrarekin, bere dinamismoa erakusten du.
Pazientzia hartu eta iraunarazi jokoa. Bai, eta joko klasikoa. klasikoa. Netzat bai, joko klasikoak usuzu, sake refena bizki azkar, ere mandu Mikelek. Eta bigarren berdinketa, bigarren txanda hontan lehena hiruetan zen, eta bigarrena lauetan da, lau berdin. Hoitaraziko dautzez, beraz, Bizkaitarrek joan dutela lehen txanda txantxu tipi batez. Eta lehen bigarrena hori ere, frango tinko bat doa. Partida arrontin desanta, Espero ginuen hor da. Momentuan, frango idekia erakusten daukute, lau pilotariek. Eskuineko xoko ontarat, handutan untsara mandut erik. Eskuineko alderat txirri, Edera. Ez dakit, nahitaretan. Uste dut baietz, bai. Bipa eta pumpaxare. Hartzen menturatu hor galere, Bai. Duen ofizioarekin txirik badazki horiek biztan da, nor nahi bezeguntza, eta berri zaintzira joiten dira iparaldeko pilotariak, 5 eta 4. Eta zuzenean lugira segidan. Bizkaitara Kaspitik Maximek usten pilotari pasatzera eta Bizkaitara Apuñoz, abiadura emaiten. Aldiuntan ere Apuñoz hartuko du, menan artesare. Miniten du Mikelek. Eta zinez bien beharra bada horri paraleko pilotarientzat. Maximak hartu du, baina ez da joan bukuraino, magaren azpikolean gelitu da. Arrazoak ukanen tuzte hori ez, balima diotek entzen Mikeli pilota hori. Lan llegago da. Eta 5 berdin, deia hirugarren berdinketa, bigarren txanda hontan. Frango orekatua joiten dena. Beren denbora hartzen, Mikael aurreko txeak untsa botatzeko, eta badakigu min egiten duela. Erriko baina liuntan ezker jo egiten du eta Maximek untsa hartzen airetik. Efetuarekin untsa eman du. Entzinen arteko lehia. Eta Maximek untsa ikusia hor zinez jokoa. Eta gozo-gozoa eman du non ziloa bazen. Untsa asko ikusi du. Abiadura emekian errepika ikusiko dugu. Hor pilota zaila ere eman azin eta bankupean utziz. Kriston pilota ekarri du hor, ondotik Mikelek. Eta gozo-gozoa pausatu du, lasaiki. Bai. Ikusi du entzineko pilotaria lugean zela. Eta untsasko eraman du. 6. txantxoaren egiteko horiek denak, 6 eta 5. Sake hona, ez rebotetik ukarbiki atetzen da. Fiteago, Maxime. Piskat entzinan egona zen hor, bere lekurat... Sakean ondutik, lekua berdu hartu. Eta bai. Eskapatzen eskutik ezkerreko pilota, ezkerraz pilota hori. Bai, behar bazpian zuen ere pilota hori, usten altzin basteat. Eta beste berdinketa bat, hiruetan izan da, 4etan, 5etan eta 6 berdin gira. Bigarren txanda hontan, jokoa frango idekia. Eta zeltasunak iparaldeko pilotarientzat sofritzen dute eta usu ikusten ditugu defentsan ere puntuaren jokatzean. Aliuntan euntzaren maiten alko dutierik, bai, erretxako da beretako. Maximentzat, Apuñoz, taularen gainerat, ezkerraz hartzen enekok. Maximek taula luze bat enekok zer egiten du, itzulian bilduko du eskuenaz, bai, untxa. Txerri urbiltzen da. Eta erratxerri, artesare, untxa. Untxa asko. Ikain. Untxa asko eraman duena, mementoan beti berdintzen dute Bizkaitarrek, baina berriz entzina joiten dira iparaldeko pilotariak, eta hor bezala, 7 eta 6 entzinean pasatzen dira. Errepikapena ikusi duzuena, Thierryren gestu eder horrekin.
Eta Maxim abiatzen botatzera eta eskuineko xokontara tuntza botatua. Baina nuntza edo maitean eneko. Nuntza moldatzen da, sake referana, eneko. Kasu, gidenan goitik, ez da luko pilota hoi. Eta beste berdinketa bat ukanen dugu zazpitan, zazpi berdin. Zazpi berdin. Hauntza tinkatua zen pilota hoi. Bi denek bateko pilotariak hortzinen, baina ezin dute ere eman. Eta Bizkaitarrek sinesten duten dugu bezala. Eta mementoan, aintzinean dira, zenta bigarren txanda honetan berdin malima dira. Lehena, ere eman dute txantxo txipi batez. Hori da, partida irikia da, oino, zer nahi gertatzen alda. Mikel aurreko etxea botean, erdiko aldetik, alde honetan eskoin, apal beti, txirrirentzat, nekeziak, baina untsa da maiten itzulian. Enekok luze, txirreri buruz, aidetik hartu beharko. Bizkaitarrak ere elgar mintzatzen, untsa potokoa, berek egiten da. Untsa dega da, ezkerretik eskoin, enekok. Eta alde honetan, Bizkaitarrek egiten dute jokoa puntu honetan txeurik. Bai, pixkata joa balimazen ere eta dega da, memento honean ziloa ikusi zuen, eta enekok. Eta mementoan ez palimaziren aintzinean pasatu bigarren txanda honetan, alde honetan atik lortu dute. Kasu. Bigarren txanda erditzu honetan aintzina joiten dira. Kasu, pentsatuz eta Mikelek noiz nahi sartzen alditila sakeak, kasu. Prez dira iparaldeko pilotariak. Ez dute auturik. Nahi barute, joan beraz finalerat segidan beharko dute partida hau ere eman, beraz bitxanda horiek ere eman. Eta mentoan ez da irabazia. Txirrik ere hori gibelkatin beharko eta ezkeraz eman beharko defentsan. Gibel eratelu da pilota honen txeka Mikel aurreko txea, zinez da. Eta doidoietaik ez da sartu, pilota, xarean. Zinez sinesten dutela eta zinez aintzinka ari direla, Bizkaitarrak. Kasu efektua hor Maxim. Utsa Maxim. Biak hor dira iparaldeko pilotariak, pilota luze bat txirrik emaiten duena. Mikelek itzulian untsa irakortua eta joiten da. Adiadura, untsa pausatzen. Untsa Maxim, untsa asko eman du eskuineko alderat. Eta aldiuntan enekok amor eman ukan behar du. Untsa da, eta urgun gileko zokotik heldu zen eneko, eta egia erran aski luze botatu du eta apuño hori eta Maximek eskuinek aldeat. Eta aski luze izanez, Mikelek ezin zuen eta kendu pilota hori. Eta bien artean atxeman duzilua, bi Bizkaitarren artean. Sobera luzea intzinandako, sobera urgun gilekan-dako, eta tanto bizkidera Maximentzat. Eta beste berdinketa bat, 6. egieran 8 punduz, bigarren txanda honetan. Erraiten duzinuen jokoa idikia zela, zinez emaitzan ere, hola ikusten da. 15 eta 14, 8 berdin, aniz gauza gertatzen ala haino. Eta berriz abiatuko dira, pundu batentzat, ez da boterik izanen pundu honetan. Maxim, urrun. Gako hor da ez, untsa ikusia zinu, ikusten duzu usan, zinez Mikelen gainetik pasatu behar da, eta hor da Gibigel. Hor da gakoa Mikelen enekoren gainean. Kombini izakote iparaldeko joko bat pausu gehioikin, joko klasikoa. Eta iparaldeko pilotariak aintzina joiten dira, pundu soil bat balimada ere, behatzi eta 8. Ze airea eman din. Kasu, Maxim. Ze refera eman duena, ostean eman du, eta aldi honetan ere zinez untsasko egin du Mikel. Zuzenean txakatzen balimadio eta aireari Mikelek animaliko errefera emaiten dio, ez da lehen aldia. Beharko du edo azpitik pastu, edo gainetik, bete-betean eta bere bolear atxemaiten balimadu, kasu eta partikulazki ez balimadu bere toki hartzen gero sakian ondutik.
Jokaldi untan bezala, ziloa irikitzen du Mikelek asmatzen du. Behatzi berdin, ikusi ditugu Bizkaitarrak joiten pilotaren aldatzerat, pentsatzekoa da soraze pilota bisi bat nahiko dutela hori, no? Bai. Minegiteko botetik haste, badaki frango usa Mikelek. Gai da, noiz nahi, eta boten sartzeko. Untsa segitu beharko bote hau importanta da, behatzi berdin. Sake ona. Gada hori, eta tirik nekeziak. Hale, heltzen da, horrekin kontentzen behar. Doi eta egezta sartu. Tirik mentu datzen, minan. Bizi da pilota ino. Sofritzen iparraldeko pilotariek, sofritzen defentsan dira mementoan. Eta Mikel Errikmo emaiten, eta iparraldeko entzat hori ez da ona. Maximek laguntzen Thierry. Untsa Maxim defentsan. Thierryk ere indarrak egin beharko pilota unitxeka diteko gibelerat. Untsa. Thierry kaintzinrat. Thierry beti, aldeuntan uzten du pumpatzerat, eta untsare maiten ezkerreko alderat tinkatuz. Ateratzen da Maximentzat, baina ez du baliatzen. Thierry, joan beharko pilota unitxeka, baina da maiten du. Denak emaiten, Thierryk. Nikok taula luze bat, baina Thierryk airetik deribatu du hartzea. Kelek laguntzen bere gibelekoa, eta enekoa lehen aldi izanen da. Thierry, katxikitzen. Poaxareari buruz untsa, Thierry. Zuen untsa, enekore. Badakite. Ebai. Berek ere badakite, zinez tinketeko jokoa. Bai. Anta Thierryk erraiten zinuen, zinez untsa emana zuen, baina Bizkaitarrak ere. Bai, bizik untsak hausitu du, ezkerretik ezker, goxu-goxuan bortxatu gabe. Eta Bizkaitarrak aintzinean ditugu, bi txandetan, naiz eta bigarrena ez den fini, hamar eta bederatzi, hamargarren pundu horren egitea importanta da, azken 5 punduetan txartzea. Hala, pundu zaila, sofridutu dute lau pilotariek, beraz hartzen dute denbora. Eta mementoan, ez dute pausarik galde egiten ez batek ez besteak, anta gauzak tako dira. Bai, pentsatzen nona iparraldeko ekarriko zutela. Nik ere hori aipatzen dut, baina ez. Ez da horiek gertatu, dinamika hausteko, eta berriz abiatuko da... Dinamika hausteko eta txartzeko, ere. Untsa, Thierry. Untsa, errefera ona. Maxime, erzu baliatu, bai, ezkerretik ezker. Hori no, ezker. Baina hor da defentsan Mikel aurreko txea. Thierryk labur beti, Mikelek orde maiten. Thierryk luzesago, airetik untsara maiten Mikelek, Maximek ere. Thierryk eitzul kasua. Zeioa. Enuen beste beldurrik, zuen halako Zeioa. Eta joan dale ertzerat pik egiteko, eta Thierry asre alainan. Eta guai dute, delako pausa guai ipatzen ginoena, guai hartzen dute, iparraldeko pilotariek, senditzen dute partida eskapatzen ari dakotela, naiz eta aniz berdinketa egin duten, guai zilotxipi bat egin dute Bizkaitarrek, 2 puntu balimada ere. Bai, pentsatuz ere, fisikoki obekiso ikusten ditugula, eta Bizkaitarrak. Kasu zaila dute guai, Zorostuko osan, zer gaiten ahal luke hor... Stefan Zen Loranek. Gibiran jokatzeko? Nik duriko bai. Hortan eta joko disiplinatu jokoa. Eta zinez bat bien kontra hartzea. Eta jokoz kanpo usteko Mikelek eta bola dauntan kristomina egiten du partida hontan. Eta berak du markatzen diferentzia intzinean. Eraz, tantoz-tanto, kalme egon. Eta ofizioa ikin, eta jokatu pazientziarekin pilotak endu zaintzinak. Segitzen ditugu beraz azken pundu hauek errepikapenean eta abiadura enekian. Bereziki aintzinen arteko pundu hoi egin dutena bai Maxim eta bai Mikelen arteko leia.
Eta Maximek ere eman duena, zinez untsasko, entzin hortan eramanez. Baina mementoan sofritzen dute iparaldeko pilotariek. Bai Maximek, bai Tirik. Ea zego gurekin sartu zauzkun kantxan, berrez dinen gira zuzenerat. Hameka eta bederatzi bai gira bigarren txanda hontan. Bai. Hala. No, partida biziki interesantak usten dugu. La plaza egiten du, bi estilo desberdinekin nahi dira bi ekipak eta azkenean partida biziki ona ateatzen da. Hale, kasu behar gutute, segidan lotu eta ez da okurik erratzen. Pundu bat sartzen duena Mikelu aurreko etxeak botez. Eta beraz, haman bigarrena izanen da. Hiru pundu besterik ez, bai berdintzeko iparaldeko pilotarien nako, bai bururatzeko Bizkaitarrentzat. Ai, kasu. Ai, lan egin dira, Bai, lan egin dira, lehen txanda deia galdua. Eta hor, galtzen ere ari hirutzen txoz. Eta Bizkaitarrak beti denbora hartzen botatzeko. Kasu txerri, giluntarat, betako izan da aliuntan ere. Aliuntan ere maiten du. Txatinkatua Maximek hartu beharko, baina ezkerreko paleta onkitzen du eta erdirat joiten da pilota hori. Txerrik, azpitigoiti, etzen urgun, baina ez da sartu. Denek nahi ginuen sartzen zezan, baina ez da lokorik gertatu. Aliuntan berendako dute aintzina pixka bat pundu hontan eta bai. Joan da lehertzerat gaineko alde hortarat, xuria onkitu du epaileak erakutsi duen bezala eta iparraldeko pilotariak sinesten dute, bi pundu dutarat jubiltzen dira. 10 eta 12. Errepikapena ikusiko dugu. Pilota hori joan dena, gaineko alderat, xuria onkitu baitu. Bai. Eta epaileak erria edo eskoa altxatu baitu. Botea beraz Maximentzat. Bote bat edu bisartzen alba luzke. Bai, tenoria da. Untsa botatua. Eta untsara man. Bai. Biziki untsa, Eneko sake referan. Ikusten du pilotaren itzulia nola hartuko duen eta untsara maiten du. Txirri non beharko seka, bai, untsara maiten. Pilota edera enakorentzat, nahiz eta Txirri aintzina pasatzen dakon. Txirri itzulian, bai, itzen alko du. Ere maiten albuen bezala, taula susen bat. Eneko berriz lanean, azpitzigoiti taularen gainea, Txirri hurbiltzen airetik hartzeko eta taularate maiteko. Txikitzen du beraz Eneko momentuan gibelian. Horako zeit erran duenez Stefan Zenolganek. Amorre maiten pixka eta. Erdi eskapada. Maximek ezan beste baliatzen. Maxim, sartu, haintzinka. Du daukandu, sartu behar zuenez, baina gero. Joan behar da bila hor. Txirri defentsan kasu, zeltasunak ez dira zalduen bezala eta pilota edera ukanen du Mikelek. Eta hor lanera da, hor bada lanera. Atxikitzen, mementoan, noiz arte ez dakit, baina sofritzen dute Krisek. Bizkaitarrak airetik hartzen Mikelek abiadura emaiteko eta Txirrikuntza taulatzen. Akitzen hasia da behar ba, Enekore. Hainitz ikusi olako faltarik zuzenean egiten, zinez Eneko partida edera egiten du. Eta hori iparraldeko pilotarien alde izanen da, hamekagarren pundua, pundu bat besterik ez berdintzeko. Egia Eneko, guai arte kriston lana ibili du partikolazki defentsan zilo guziaz eta tapatuz. Eta biztan da, nunbait horrek ere badu bere eragina eta hor partida bukaerari buruz egia indar guztiak behar dira eta hor usten da behar ba, akitzen hasia dela. Maximena sartuko duen zelako botea. Ez laburri du. Eta ere maiten oino aldi bat gehiago Enekok botea hoi. Eta berriz bat airatu beharko pilotariek oino, iparraldekoak bereziki. Bi pilotariak hortziren, Txirri ere horrildua zen, baina Maximek hartu du horren buru. Pilota edera emaiten, erdirat emaiten dakona, Txirri karatik untsa emaiten, Bizkaiterrak itzulian ere emaiten, Maxim sartuko dea, airetik,
Kasu biak, Thierry kuntza. Ai, kasu. Ez du baliatu. Ale, Maxim Gimerko laguntzerat. Piskat nahasiak, iparaldeko pilotariak, alainan, Maxim Gibidan baita. Ale, momentuan kasu pasatzen dira. Ai, kasu, hola, joa, kasu pika, kasu. Hola, talentua, Mikelek. Eta Bizkaitarren dako izanen da. 13. talentua. Ez dute lortzen, kentzia. Ez aski hasteko. Eta bai, Bizkaitarrak elgar txalotzen, nolaz ez, pundu pulituntaz. Denak akitia dira, nik uste hor, Eneko okindu txus bat ostion, me ez da bakarra, denak hor akitia dira. Maxim dinda, menan ez. Mikelek du, energi gehiena behar ba, 13 bitanto aldiuntan besterik ez, bai berdintzeko, bai buruatzeko, bai txanda eta bai partida eramaiteko Bizkaitarren alde. Horrek egan nahi du, iparaldeko pilotariek pastu beharko dutela finalerdietarik heldu den ararumateat. Nahi baino dute heldu finala nagut sirat Bizkaierat. Ez da fini oino. Bizkaierat duiteko. Zer nahi gertatzen lan da oino. 13. Ui, xakire hona. Botetzara oino, segintzen xukoen ginoen denak. Eta orain dute azkena, Bizkaitarrek 14 eta 13 beste bote bat. Laugarrena txandauntan, deia sartua zituen 6 lehenean. Zamar bote denetarat. Kasu hor. Bai. Gauzak zinez xaminduak dira. Azken botear emanen duena bigarren txandauntako bederaen Bizkaitarrak, Mikelek. Beti leku beruan. Xake hona. Patzen duen egiten duen, baina aldeuntan hori maiten du Thierryk. Sinesten dute iparaldeko pilotariek. Aldeuntan, bizi da. Thierry, pusa gibelera eta untsa artesare, ez, gaina joan da. Berriz pilota edera, Maximentzat aldeuntan, gibelera eta baina itzulian hartzen ahalko du Enekok. Abiadura emaiten, ez, baliatzen Maxim Maleuski. Xantza bizka batekin, Bazuen hastia ere, Enekok. Piskat presaka sartu da, pilota horren gainean. Bazin demora, paetan ondotik ere hartzeko. Marka bat da, xantza itzultzen ari da, eta sinesten dute hori iparaldeko pilotariek, bai Maximek, bai Thierry, eta joiten dira, segidan pilota horren kambiatzerat. Ez baitzuten goztukoa, edo ez dakit biziago bat edo zer hartzen duen, ez dakit zer sikatzen duen Thierry, baina zerbait sikatzen du. Zerbait aldatu, eta Maximek eta asmadezan eta saketik, olako tantoak behar dituzte, nahi bali maute xantzatukan oino berriz eta itzutzeko mantxaure. Bizkaitarrek ere entzatzen pilota bai, nora idutzen dautzu usan pilota bai, bizia? Uste dut, bai. Botearen sartzeko parada haute, Maximentzat, ikusiko 12 eta 14. Ez dute faltarik egin behar iparaldeko pilotariek eta Maxima biatzen da botatzerat. Abur! Eta Mikel sartzen, bere gehilan laguntzeko untsa. Artesare, benan... Sartezika, untsa Maxim, neon da seka eskuin. Eneko altsatzen. Thierryk, oino sinesten. Bizkaitarrak ere. Kasu, ez dakitzea gatatu den. Lehatu da. Gibelen arteko lehia. Kasu Thierry urbiltzen da azpitik hartzeko eta susen maiteko. Eta horren gainerat. Eta atxikitzen Enekok, Urtean falta bat egin du, baina hor berriz abiatu da. Pilotari horra da. Maxim behar duzu lagundu. Thierry, kitu baita. Eta eskapatzen da, eta tantua izanen da iparaldeko pilotarientzat. Eta diendeak ere txaluka nolaz ez. 13 eta 14, ostian, hiru pundetan ginen, hiru pundu eskualde batetat, bai berdintzeko, bai finitzeko, ostian biga. Eta bai, txantxo esoil bat bakarrik xan, bai bururatzeko edo berdintzeko, 14etarat. 14 berdintziren lehen txandan. Jendea pilpil, Zuzeneaten lugira xurtzenean fite-fite. Bizi da. Segitzen du jokoa. Segitzen du gure gibilean ere, publikoa, zinez. Falta, eta bai hor dugu. Hor dugu. 14 berdin egiten duzuna. Azken berdinketa behatzietan zen, gero Bizkaitarrak aintzina joan dira.
Eta iparraldeko pilotariek hartzen dute botea. Lehen txanda galdu dute, zinez badaki Maximem importanta dela bote hau. Hartzen du behar den denbora, isiltasuna ere eginen da. Ea. Noak botatuko du, kasu, eskun, ala ezker, eskun, airetik botatzen. Eta Mikel hor da. Thierry rentzat izanen da. Thierry, tauren gaineat, ez du lortzen, ezkerreko mugua onkitzen du. Airetik lortu beharko, Maximek, untxa, Thierry rentzat, erdian. Azpitigoiti, airetik hartzen. Kasu. Mikelek defentsan. Maxim baina honeatzen. Thierry beti defentsan mena marnean da. Zen urruan minon ez da sartu. Thierry, hartzen dut denbora, pumpetik hartzeko. Tinkatuz lehen txarean, betri zaldudako Thierry. Aliuntan, ezkerreko pare eta onkitzen du. Berrezin dut nabino pilotoik. Thierry jo beharko esika. Altsatzen. Eta bizkaitak agibeda, eta xantza bizka bat. Xantza bizkatekin. Xantza bat bizka bat, baina no merezi dutu duteke. Ze pundu edera ikusi duten, guretako plazerare, zenta hori omru, ez da fini. Bizkaitarrak hasarre ala inan, uste zuten, finetzen altzutela partida hau. Ez ziren urruna, egiazkiz ez ziren urruna. Eta xantza, hirugarren txanda baten ikusteko, 10 punduri. Berazkenean, bakotxak bere mantxa, lehen mantxan eta iduriz eta iparraldekoek ere eman behar zutela, galdu zuten, eta biaren mantxan iduriz bizkaitarrek irazi behar zutena galdu dute. Horreka bete-betean gira. Erraiten ginuena eta nuena partikulazki, lehen partidan ez duguna ikusi, zinez bigarrenean ikusten ditugu. Ezin da gehiago. Loriatzen gira, lere hemen eta partida bikain bat ikusten dugu. Hori da, Grabdinen plazera ere, gerran batzutan badira zinez gauza desberdinak ekipa sumiten artean, eta batzutan emaitza zinez pisuak ikusten ditugu, 15 eta 3, 15 eta 2, eta batzutan biziki fideo den aldera, beste batzutan aldiz, egun bezala zinez bizkaitarrak eta egoaldeko pilotariak koordinenak eta badakitena frango untsa haritzen trinketean. Hori da, eta bakotxak bere, eta interesanta dena, bakotxak bere estiloekin. Klasikoagoak iparaldekoak, joko pausatuan, behar bat gehiago bikixo tinkatzen joko, eta bizkaitarrek ekartzen dute beste dinamika bat. Eta bi eskuekin biziki untsa moldatzen dira, dinamikoa dira, fisikoki azkarrak, sendoak, behar bat guriak behino gehiago, zeurre ere. Eta azken finean, partida ona, bizki ona, teatzen da. Bai jokoaren aldetik, bai emaitzaren aldetik, 15-14 ezin ginuen hobekiago ikusi egeran. Eta zinez, plazer hartzen dugu, araiz zuek ere plazer hartzen duzue. Gramniko xapelketa hontan, horretarazten dut duzuneratziko trinketetik adikirela hemen. Baxen Afarrotik, ez eta aniz partida izan den Baxen Afarroko guzian arratsalde hontan, eta egun ederki finitzen dugu hemen, biran azkako xapelketa honekin, helduen mailan, beraz, duzunaritzen. Kasu, azken partida, 0-0 amarri. Amarri, fite joiten da usu, erranduzu bezala xan. Fisikoak okanen du eragina, hor. Kusiko dugu, fisikoa, eskimotza azkar, Mikelek. Indartxu eman du, eta Maximak botatu bain eman du bere gorputza ere, ez du lortu pinotaunen eltzerat. Eta lehen jantzua izanen da, bizkaitaren zat azken txanda hontan, 1-0. Kusiko, zoinek ere manen din, edo bizkaitaren dinamismoak, edo iparaldekoen ofizioa. Denborak eganen hori 10 minutaren buruan jakinen dugu. Eta zinez, interesgarria izanen da ere partidatik landa, entzutea bizkaitaren komentarioak usteko nola sendituten. Eta bigarren pundua egiten dutena, segidan bizkaitarrek botez egiten baitu Mikel Aurreko etxeak, biga eta 0 beraz.
Eta joiten ala, txanda, kasu behar da segidan lotu eta ez dira utzi behar bizpalau punduren egitera eta intzinerat. Hori da, fite badoa marri, partidata. Eta fisikoak gaiten zinuen bezala gitzeko garantzia badu, bereziki 3. txanda hontan. Bai. Eta nahi ala ez behar bat dekompresio bat izaiten alda ere, zamaitzundako mantxa astapen batian. Me hor ez da, ez duzu permititu eta dekompresio hori ukaitia zen, eta hor bete-betean izan behar da lehen bizikotantotik. Maximek beti intzinegan hortan txekatzen, baina ez da hortan iduriz gakoa, zenta beti errefera emaiten dako Mikelek. Tirrik zer eginen du? Xareari, untsa taula ona, bizki untsa. Defentsan, Neko bikain, untsa tinkatzen. Eta gaineko sarea honki du pilotagunek, Thierryren pilotagunek, eta Bizkaitarrek pundu berri bat egiten dute, kasu, arira eskapatzen deia. Hamarretan da, 3. txanda hau, 3-0. Thierry ez kontentez, eta ezkerraz nahi izan du ahautu, bazuen tokia, eta eskapatu zaio goiti. Etzen galtzeko pilota hori dudai gabe. Mikelek berriz denbora hartzen, botatzera joiteko. Berriz eskoal lehuntarat. Xake hona, hori Xamina, pozoinez betea, xakea. Tirrik nekeziak ere maiteko bigarren botea dira, bigarren txanda hontan, eta 4-0 emaitzan. Kasu. Behar dute segidan jatzartu eta berriz lotu emaitzan. Mikel botean. Erdi eskualde hortarik eskuineko aldeuntarat, Thierrik aldeuntarat maiten du untsa. Abiadura emaiten hori Mikel Puntsasko. Eta bizida, noiz ez dake binan bizida. Bikain. Bizkaitarrek egiten dute jokoa hor, Jean. Bizkaitarrek egiten dute. Xake handia indu, biaren pilotare sartzer zuen eta artesarean, eta derrada batekin eskuin biziki untsa trenkatu du tanto hori Mikelek. Eta ikusten da, zinez partidaren iraupenean, zinez, argont gauzak itzu direla, zenta iparraldeko pilotariek lehen txandan irabazten mazuten 7-0, ebe aldi untan, ebe horon buru Bizkaitarrek nagutsu dira. Bosteta huts handia da, Bosteta huts amarri handia da. Eta beti zapatzen dute nun meni egiten dakoan, bereziki Thierry. Thierryko ino defentsan. Gara maitean, alduen bezala, heltzen da. Alduen bezala, zinez, justu zen afera. Sofritzen, Grisek, sofritzen dute azken puntu hauetan. Maximek lagundu beharko du bere laguna hor, Thierry. Kasu. Thierryk ere eman beharko eskeraz, xantza pixka batekin, egia erran horra. Zenta lehertu da eskuineko paretaikin. Bai, xantza bai, ez bakarrik, zenta hor kokatzeko moldean usbatin dute Bizkaitarrek. Hori aurkariak usten duzulaik eskeraz, biak hor ziren defenditzeko, eta atzelariak behar du hartu errebot heldu balima da pilota, eta aintzinekoak behar du babestu, eta eskuineko paeta unkitzen dilaik lehenik pilota, eta Jonasen errebotera eta Mikel. Leku hau ziz pare txikian. Eta hori lortu du, eta Maximek. Kuspen teknikoa, Xan, minesker, zure jakitetea erakusten duzu, frango untsa. Eta behan artean, Maximek bote bat sartu du, zinez, honegin endakotena iparraldeko pilotariek. Bai, hori bosta huts hori, dinamika hori hausteko behar zuten zerbait. Biga eta bost, heldu dira berriz. Behar bat, botatu du bere burua, beraz izerdiaren gatik, pixka txukatzen dute trinketa, ez da neor minar edo eror beden. Biga eta bost, kasu. Paraleko pilotariak berriz hor dira, urbiltzen ari emeki, eta Maxim abiatuko da botatzerat, beste bote bat edo beste sartzen ahal balu. Untsa konten litaike
bai Thierry, bai gure nolaz ez. Eta bai, Xake bikaina. aldatu du aldean da, ezkerreko alderat eman du eta segidan joan da kokatzerat, sarerat. Egia, azken xakeak eskuin botatu ditilaik Maximek, Mikel ikusten ginen eta hausart bere gilan laguntzeko. Eta Maximek ikusi du hori. Eta ikusi du eta eskuin jonkizela beti Mikel eta xake referan goitatzeko eta zilo asmatu du bete-betean ezker, xarean. Leuntan ezker, baina taulan gaineat. Ez du lortzen. Kasu bai, bi pilotariak ortira, Thierry Kuntza segitu du. Hor dira iparaldeko pilotariak, bakarrik bi pundutan. Eta zinez hor mugua badute eta berek egiten dute jokoa. 3 eta 5 gira, azken txanda da. Thierry Kartesare, baina taurera joiten da. Bizkaitarrak eneko Kuntzara maiten taulan gainerat, Thierrykoa sekatzen aintzineko sare bai. Baina untsa defenditzen du Mikelek, Artesaldi aldiuntan. Untsa joa. Untsara maiten alere enekok, Thierryk aldiuntan zreginen du. Ez du baliatzen, errien uzten du. Kasu hau ere, Thierry aintzin hortan da iretik hartzeko. Thierryk eskuinaz ezkerraz, eskuinaz izan naur da onburu. Gibelka, bi punpekin taularen gaineat, eta untsa taulatzen Thierryk. Airetik sartu beharko Maxim, untsa. Baina hor da, Bizkaitarra defentsan Mikel. Kasu Mikelek zer eginen du apuñaz. Zeioa. Untsasko hori eman duena eta joan da segidan lehen sarerat. Eta berriz Bizkaitarrek hartzen dute botea, 6 eta 3. Bere apuño saminaikin, indu desmasian itzin du, Mikelek, Gau. Eta segitzen du ino. Eta segidan joaiten da 6 eta 3 sartzeran da beraz sarean. Bizkaitarrak denbora hartzen, berriz botatzera joiteko. Sinetxu behar dute hori iparaldeko pilotariek 5 eta 0 ziren, 3 puntu egin duzte, biga botez Thierryrekin. 3 puntutan dira, ez dira urgo noino. Itzultzen aldute partida hau. Edo txanda hau bederan. Thierry Kuntza da maitean. Kasu, Maximok sartu beharko. Thierryk pilota edera du erdi hortan, eskuin egiten. Untsa bikain. Eskuineko eskimotza atxemaiten du eta joiten da ezkerreko paretaren xoko hortarat eta lehertzen da pilota. Eta berriz 2 puntutan ditugu iparaldeko pilotariak 4 eta 6. 4 eta 6 dira. Maxim botean. Erditik beti, eskuineko alderat berriz Xamin bainan. Ze xakea ere mandi. Ze pilota ateratzen duen, oino, Bai. eneko Uribe horrek. Zinez untsa badaki irakortzen trinketeko jokoa. Thierry dekezian, pilota edera izanen da Mikelen zahata. Thierry defentsan alo mesala ezkerraz. Mikel oino, Thierryren gainean, itzulian. Kasu hemen, kasu. Eta hunkitu du ezkerreko mugua gaineko alde hortan. Horrek egan nahi du. Bizkaitarren dako izanen da puntu hau. Kasu 3 puntutan dira bakarrik. Bizkaitarrak garaipenatik. Ostion ere ala ziren. 3 eta 3 ziren, 3 eta 3, 2 eta 2, bat eta bat. Eta pausia hartzeute, iparaldekoek. Azken indarrak biltzeko, agian. 3 puntu besterik ez, zinez ikusten da holako partidetan bi eskualetarat joiten aldera eta fite joiten aldera, itzultzen aldera eta zinez intentsitate gehiago badela 14, 15, 14 eta 7 eta 4 Bizkaitarren hande Mikel aurreko etxea eta eneko Uribe beraz. Eta ez den dutzuet, beraz, 5. egunaldia sigitzen duzuela, heluen asteburuan final erdiak jokatuko direla, eta finala haundiak gero
izanen direla Bizkaian. Apilaren 30 eta maiatzaren lehen asteburuko egunetan. Abiadura emikian pundu zomeit hor. Azken txandauntakoak. Pausen aldetik, nola egiten dute hor, xana egiten aldute, bakotxak badute? Bakotxak baino, eta... Txanda arauka egiten alda? Bai, hori da, eta gero pausia bada, bit mantxen artean, alainan, bestenaz bakotxak baino, mantxaka. Xabanki, behala, pausa harturik pilotariak berriz jindira kantxarat, eta beraz, sekituko dugu berriz Mikel aurreko etxaren da botatzerat. Bakarrik hirupundu beraz, bai berdintzeko, bai bururatzeko partida hau Bizkaitarrek. Ea nolako botea eginen daukun aldiuntan Mikelek. Laborei. Eta utxiten du, Kirik. Etzen txarral ere, eta min egin du, eta 8. pundua, eta bote berri bat beraz Mikelentzat. Akiduran eta nesmasia ere hor da. 8 eta 4. Beste itxura bat emaiten du, 7 eta 3, sinesten altzen hori, baina 8 eta 4. Urgunagotik egin beharko dira, grisak. Zetako ez, partida pilotan zer nahi gertatzen alda, Zetako ez. Kasu. Kasu. Iker botatzen, beti usaioko lekuan, nekeziak tirirentzat, baina lehuntan heltzen da. Hore, tirirentzat izanen da, nekeziak defentsan alduen bezala erdira eta Mikel gibelkatzen, minigiteko ino. Bere kondu hartzen du jokoa, Hore, beretako izanen da. Erik untxasko, ezker lotzen alere, akitua balimada ere, Asiri zaharrak badaki jokatzen, ez dugu dudarik. Entzeatu da kurotzatzen Maxim, enen ez du nahi bezen untxa lortu egeran. Pundu tinkatua oino, pundu bat gehiago, hainiz punduen gisa partida hontan. Eta alde honetan Bizkaitarrak dira gibilean, Maximek pilota edera, entzin horretan sartzen duela ez da sartzen, gibela joanen da. Itzulian diribiratzen du hartzea, eta helduko da moguraino Thierryrentzat. Thierryk eskun pausatzen, bena ateratzen da. Thierryrentzat oino, itzulian pilotai, paletekin. Thierry nimearko da gibelka horren txeka, azpitik goiti. Ezin kenduz, indarrak tipitiak. Alde honetan itzulian, ere maitean alduen bezala bizi da oino erdi hortan. Kasu, abiadura, binan hori itzulian hartzen alko du Thierryk. Indarrak eskaz, indarrak eskaz. Aleruski, magaren azpiko aldera joan da. Indarrak eskaz, Thierry. Eta azken pundua, edo azken botea izanen da hobekiago egan Mikel aurreko etxaren zat. Eta ikusten dugu Thierry bereziki akitua. Zinez, partida edera egin daukute alere iparraldeko pilotariek, baina alde honetan iruriz. Bizkaitarrak dira nagusitzen. Fisikoki gainak zeute hor, Xispa gehioikin nahi dira, azken mantxa horretan. Mikelek beti denbora hartzen, untsa botatzeko. Adaki importanta dela, lauak ere akitua baitira. Eta abiatzen da botatzerat azken aldiko atza. Behatzi eta lau hirugarren txanda honetan. Sakea hondia. Ere maiten trikal ere. Maximek ez hainbeste baliatzen. Thierryk erdi horretan du. Eskun joiten. Xilo tapatu horrekin ez da ize. Untxara maiten hainu Mikelek pilota, enekok pilota hoi. Thierryk eskuineko paetarekin behin erdien uzten du, kasu zer eginen du. Defentsan, baina xantza pixka batekin Maximek, eta bizi dira hainu pilotariak, iparraldeko pilotariak. 5 eta 9, ez da galdua hainu. Ez da galdua, Thierryk usten dugu lehegintxia. Beste pilota baten bila joiten da Maxim.
Hala ikusten dugu, kiroltasunez dira, respetu handi zai dira denak. Hala, Bizkaitarrek entzatuko dute pilota berri hori, beraz. Hala, bost eta bederatzi, iparraldeko pilotariek behartuko dizute 5 puntu egin. Nahi badute partida hau ereman eta txanda hau. Baina Bizkaitarrak ez dira bat ere ideia hortarikari. Maxime Etxeverri kontzentraturik ikusten. Hautatu duen pilota berriz ukanen du, bestek entxaturik. Eta abiatuko da botatzerat, 5 eta bederatzi, geizki hasi dira, 5 eta 0, eta hor ikusten da diferentzia beti hor dela. Eta bai. Gaiten zinuena, zinez importante dela untxa hastea, fite joiten dela. Azken txanda hau, amaretan, botatzerat abian, untxa botatzen du. Bai. Eta botea sartzen du! Maximek, 6 eta bederatzi. Bote berri bat, bere hirugarrena txanda hontan, eta Mikelek beste hiru sartu ditu, hiru berdin txanda hontan. Baina emaitza orokorrean Bizkaitarrak dira aintzinean. 9 eta 6. Nengira zuzenerat importanta da, berriz presda botatzeko Maxime Etxeverri. Leku bederat, airetik hartzen eta heltzen da. Mikel hor, kentzeko pilota, sakezari bat. Ez da heltzen. Ez da heldu eta Bizkaitarrentzat joanen da. Bai partida, bai txanda hau. Bai partida arrontu nahi ikusi dugu binat. Bai. Ez zuen bat ere lehen partidaren itxura hartzen zen, eta emaitzak emaiten mani zuen ere ikusterat, baina ez da bate holakorik gertatu. Zinez, Bizkaitarrek untxa jokatuko dute, sinetsi dute beren txantzari, eta oron buru untxa entzuri da beren dako. Bai, fedea handia ikena izan dira, bi borrokolari handi ikusi ditugu. Egia egan, salbu partida astapenean ikusten gintuen behar ba ezin kokatuz eta trinketortan. Azkenean lortu dute, itzultzen partida hori. Eta biharra mantxare galdu bali maute, pixkat mirako iluz egia egan eta iparaldeko entzat. Azkenean akutsi duten hausitasuna, freskotasun gehiago ere. Azkar sok usi ditugu. Eta bere mesimendu osoz irazte dute partida hori. Partida zinez ona, maila honeko, bizike honeko partida zen nik uste, eta jendea loriatua da, eta hemen duzun aritziko trinket xoragarri untan. Hola, nik uste eta bainat joana da, eta Bizkaitarren bila, hala. Hala, ez nahi zugun Bizkaitarrak atxeman ditut eta Bizkaitarrak pozez pentsu dut. Bai, oso pozik gauz. Azkenengo jardunaldi hau finala egonda jokoan, finalerako sarbide zuzena. Bagenekien iparraldeko pilotariak oso gogorrak izango zirela, trinketistak, eta partida gogor bat izan da, 3. setan erabaki dena, eta baieneko dani oso pozik finalera iristearren. Erraiten duzu trinketistak zirela iparraldekoak, baina ziek ere erakutsi duzue, nahiz eta lehen partida, lehen mantxan, ez zen hainutza abiatu, 7 eta 0 galtzen zinuten, baina horren buru berriz beti partidan egon zirezte, beti sinetsi duzue, eta horren buru erakutsi duzue, zinez trinketestek zireztela. Bai ez, hasieran nahiko hotz sartu gara partidura, trinkete berezia guretzako, han beti abadainion jokatzen dugu, da beste trinketetan jokatzen dugunean beti berezia egiten da. Eta hasieran partidu hotza, beraiek oso ondo hasi dira jokatzen, eta gu bastante diesel gara, eta partidan sartzen joan gara, eneko konfiantza transmitu du niri partidan sartzeko, eta nik uste bukaeran gogortu egin dela, da fizikoki ere zerbait egin dugula, da horrek garaipen eman digula, ez? Bazituten taktika bak, astapenetik behar ikustia iparraldeko pilotarien kontraritzeko ezagutzen zinuzten pilotari horiek? Bai, hauek bi pilotarien Maximek eta Arizmendik elite pron ibilbide handia daukate, ezagutzen ditugu, bagenekien partidu gogorra izango zela, baina, bi urte dara matxagu grauni elkarrekin jokatzen, oraindik inork ez gaitu irabazi, bakigu gure egiten badugu beti aukerak ditugula, ni saiatzen naiz kontrario pizkate tantoa komplikatzen, eta gero badakite Mikelek erritmoa jartzen duela, Mikelek baino erritmo gehiago ez dauka inork hemen, eta horretan saiatzen gara, kostatu zaigu hasieran,
baina gero nik uste asmatu gula gure jokoan eta partiari buelta emateko balio izan digu. Ikusten dugu, gero eta gehiago hegoaldeko pilotariak etortzen direla trinketira hartzera eta zuenako ere helburu bat litaike hemengo txapelketan parte hartzea? Bai, zalantza barik ni aritua izan naiz, 2 urtez amateurretan, bigarren maila inguruan, baina nik uste dut Mikelek erakutsi duela baduela maila ona etortzeko bebai. Guretzako sakrifizio handia da, kilometro asko direlako, baina baditugu hor eredu batzuk, Ziarruzta eta Ugarte modukoak, Aspuru bebai, Otaudi hor dago, eta bidea ireki digute, eta adibidez Mikelek hor ere aukera polita aukiko luke hemen burua sartzeko. Hora, txapelketa hau beraz segitzen duzue, nola pastu da zuendako txapelketa hau partida gogorrena izan da egungoa? Bai, inork ez digu 10 tantorik egin, joko baten ere ez, komplikatu zaizkigu beti, gogortzen zaizkigu partiduak, baina normalean gogortasun horretan gu ere komodo gaude, orduan, baina gaur bereziki gogorra izan da. Orain zure lagunari hitza, finala zuzenean, segura ez duzue finaleriak ez duzue jokatuko, beraz behar berriz ikusiko dituzue iparaldeko pilotariak zomit hasteren buruan. Bai, nik uste hurrengo asteburuan finalerdiak izango dira Riojan, Arnedoko trinketan hain zuzen ere, eta hor iparralde Nafarroaren kontra jokatuko du. Berez nik uste iparraldekoak pilotari hauek favoritoak izango direla, baina partida gogor bat izango dutela noski baietz. Bai Nafarroatik, bai Jamar eta bai Lukin bikote oso on bat osatzen dute. Gogorrak dira, fisikoa daukate, gazte sasoia, eta nik uste hor final aurreko gogor bat egongo dela. Eta eneko da niri oso ongitorriko zaigu atxeden hau, indarrak hartzeko eta finalean gogor ekiteko. Finala ere Bizkaian jokatzen da, Bizkaiko Euskal Pilota Federazioak 100 urte betetzen ditu, Grauniko final guztiak Bizkaiko probintzian jokatuko dira, beraz gu Bizkaiko selekzio aldetik ilusio handiarekin bertan finala jokatzeko, irabazteko da txapelduna bihurtzeko. Horiko segituko duko ondoko astetan. Miresker handi bat asteko una artetorririk, Goresmenak oraino eta ondo segi ondoko astetan. Bai, zuei, eskerrik asko. Miresker, beraz, horreko nengira aldiuntako Grabni xapelketaren zat, horrela geldituko gira. Miresker handi bat xan gurekin egunik eta teknika aldetik hainitze ekarririk. Plazer bat izan da guretako, aire zuek ere plazer hartu duzue. Miresker hainitz eta segi pilotan.